A big round of applause to them, please. Thank you. Official authorities, distinguished members. Agintariok, unibertsitateko kideok, islari zen gonbidatuok eta kideok,
Mundu mailako ekintzaileen ekosistema sarituko gara, egunon guztioi. Ongi etorri, ekintzailetzaren Euskal Behatokia osatzen dugun guztion izenean, ongi etorri GEM Global 2025 konferentziara gaurkoan ohorea da egotea Bilbon, hiri hau hain zuzen ere, erresilientziaren, berrikuntzaren eta ekintzailetzaren islada da. Bidai honi batera ekingo diogu eta horrela ospatuko dugu txostenaren zabalkundea, hain zuzen ere, txosten honetan jasotzen da ekintzailetzaren indarra zenbatekoa den eta nola ekintzailek ekonomiak, industriak eta gizarteak eraldatzen dituzten mundu guztian. Lankidetza sustatuz eta aukerak sortuz guztiontzat. Konferentzia honek plataforma modura balio du ezagutza trukatzeko, lankidetza sustatzeko eta ekintzailetzaren etorkizuna mundu mailan zein izango den ikusteko. Hala, espero dugu gaurkoan jardunaldi aberasgarria izatea eta azken finean gure lurraren taupada ezagutzea. Gaurkoan hain zuzen ere ekintzailetzaren espiritua sarituko gara mundua eraldatzen duelako eta eskerrak eman nahi dizkizuet eta beste behin txalo bero bat eskatu nahi dizuet Josu eta Anderrentzat eskutzatzala aparta taldetik. Txalo bero bat mesedez, beraientzat. Ikuskizun bikaina eman dutelako. Antzinatik, Euskal Herriak inspirazioa eta erronkak hartu ditu itsasotik eta lurretik. Atlantikoa zeharkatu zuten balea arrantzaleek, ruta komertzialak irekiz eta gaitasunak garatuz, ausardia osoz eta prebizioz. Hala, erresilientziaren, berrikuntzaren eta egokitzeko gaitasunaren adibide izan ziren, perseverantziaren adibide, lurraren berraren bihotzetik sortua, burdina sortu zenean esate baterako, gure industriaren bihotz taupada. Hala, marinelak bezalaxe, mehatzariek ere aurre egin zioten ezjakintasunari. Mendietan barren abiatu ziren. Nerbioi ibaia aurrerapenaren erdibide bihurtu zen eta bertan ezarri ziren ekonomia dinamiko baten oinarriak, baina horiek ez ziren izan Bilbori eta Bizkaiari forma eman zioten bakarrak. Txalaparta bera iraganaren ekoa da, indar kolektiboarena, tradizioaren eta modernotasunaren arteko kombinazioarena eta gure herriaren mugimendurako gogoarena. Gizonek dute hori ezaugarri baina emakumeek baita ere euskal emakumeek etengabeko lana egin dute garapenaren alde. Fabriketan, etxeetan eta saltokietan. Astilleroak eta siderurgiak ere ordezkatu izan dira 4.0 teknologiarekin. Esfortzuaren eta erresilientziaren kultura oraindik ere gure herriaren oinarria dira. Eta gure aitzindariek egin bezala 21. mendeko erronkei heltzen diegu. Euskadi orain erreferente da ekintzailetzan. Eta etorkizuneko ekonomian. Euskadi berrasmatzen ari da. Zutik eta burdinetik berrikuntzara pasatzen ari da. Historia errespetatuz bai, baina etorkizunera ausardiaz begira.
this courage has shaped our Eta ausardia hau izan da gure historiaren ezaugarria. Tradizioa eta berrikuntza konbinatu izan ditugu, eraldaketaren alde mundua eraldatzeko, eta gainera badakigu gizartean eragin positiboa izan dezakegula horrela ere. Nik gaurkoan gailendu nahi dut, kongresu honek izango duen eragin soziala. Ekintzailetzari buruzko aldizkarian ala, kongresu honi buruzko ale berezia argitaratuko da, eta irakurtzera gonbidatzen zaituztet. Kontutan hartu behar dugu baita ere, kupoi bat jarri dugula, zuen eskura erosi nahi baduzue, ezgaitasunen baduten pertsonei laguntzeko. Eskerrik asko, kongresu honen parte izatagatik. Gogorarazi nahi dizuet baita ere GEM Espainia aitzindari izan dela, ekintzailetzaren eta ezgaitasunaren arloan gizarte inklusiboagoa sortzeko. Errealitatea den modukoa erakutsiz. Eta orain errealitateaz ari garela, goazen hasiera ematera ofizialki kongresuari, eta niretzat ohorea da gaurkoan gure liderrak, instituzio ordezkariak aurkeztea, eta GEM-ren zuzendari exekutiboa baita ere. Aileen Ionescu Summers, GEM-ren zuzendari exekutiboa. Thank you very much. Good morning, everyone. Ladies and gentlemen, distinguished guests. Egunon guztioi eta eskerrik asko, gonbidatuok. Egunon guztioi. Eta eskerrik asko hemen egoteagatik. Niretzat ohorea da benetan gaur hemen egotea. Zuon guztion aurrean. Eta abian jartzea GEM 2024-2025 txostenaren idazketa prozesua. Ekimen hau baterako ekimena da, London Business Schooleren bultzadarekin sortua. Eta GEM ekintzailetzari buruzko elkarte prestigiotsuena bihurtu da, gainera mundu akademikoan eragina izan dugu baita, enpresakintzetan baita ere. GEM-ren helburu hasiera batean izan zen ekintzailetza mundu mailan neurtzea eta ulertzea. Garai hartan ekintzailetza etzen kontutan hartzen ekonomia hazkundearen motorra izan arren. Hala aitzindariak izan gara ikerketa lanean. Eta erakutsi dugu ekintzaileen egitekoa ezinbestekoa dela lanpostuak sortzeko, berrikuntza sustatzeko eta tokiko ekonomiari mesede egiteko. Hasiera batean 10 herrialde baino ez ziren parte hartzaileak. Eta orain GEM-ek 120 ekonomia baino gehiago barnertzen ditu kontinente guztietakoak. GEM-ren lorkuntzarik handinetako bat garapena izan da. Ekintzailetzaren inguruan. Metodologia bakarra daukagu. Eta adierazle ekonomiko tradizionaletatik haratago doa motivazioa, pertzepzioa eta erronkak hartzen ditugu kontutan ekintzailetzaren arloan. Datu hauek tresna bikain baten bitartez neurtu ditugu. Inbertsoreak, ekintzaileak eta enpresariak kontutan hartuta, eta gure helburua beti zen da sistema ekintzaile eta ekonomikoak sustatzea. 25 urte hauetan GEM-ek informazioa eman izan du ekintzailetzaren dinamikaren inguruan. Herrialde garatuetan zein garatze bidean direnetan, politikarei lagundu die ulertzen baldintza ekonomikoek, araudiek eta kulturak baldintzatzen duten ekintzailetzaren beraren emaitza. Eta horrek zuzeneko eragina du azken finean politika nazional eta regionaletan. Ekintzailetza sustatzeko martxan jartzen diren horietan hain zuzen ere. Espainiaren kasuan, GEM-ren datuen arabera, esan dezakegu, ezinbestekoak izan garela araudia bat sortzeko. Sortzen ari diren edo garatze bidean ari diren ekonomietan eta ekintzailetza garatzen lagundu diguten balekutan. Beste lorpen garrantzitsu bat, ekintzailetza inklusiboa eren alde egitea lortu dugu. Emakume ekintzaileak, adinekoak eta talde gutxitu eta kokide direnak
Hoiek izan ditugu kontutan, dibertsitatearen garrantzia azpimarratuz ekintzailetza arloan. Emakume ekintzaileari buruzko txostena arituko gara gaur bai ere, eta GMek askotan urtero argitaratzen du. Eta hain zuzen ere baliabiderik garrantzitsuenetakoa dugu. Nazioartean genero arrakalarekin bukatzeko egindako esfortzuaz aritzen gara eta garapen jasangarrirako helburuak lortzen laguntzen digu. Aipatzen da baita ere ekintzailek nola erantzuten duten krisi garaietan. Krisi finantzario-ekonomikoan eta orain gutxi COVID-19 pandemian zehar, GMren txostenek datu garrantzitsuak eman zituzten erresilientziaren, egokitzapenaren eta berrikuntzaren inguruan. Enpresakintzailea kontutan hartuta. Eta informazio hori lagungarria izan da berreskurapen estrategia martxan jartzeko eta ekintzailei laguntza emateko. Zailtasun guztien erdian aurrera jarraitzeko. Eta garrantzitsuna zer da, GEMek mundu mailako sare paregabea sortu duela. Ikerlarien sare paregabea. Enpresako buru dira hoiek eta ekintzailetzarekin konprometituta daude. Hala, urteroko txostenetan, txosten berezietan eta plataformetan ezagutza partekatzen dute. Eta GEMek hoien guztien partez lankidetza eta berrikuntza sustatzen ditu. Aurten, 25. urteurrenean, argi utzi nahi dugu ekintzailetzaren inguruko ezagutzari egindako ekarpenak eraldatzaileak izan direla. Izan ere, ekintzaileak eta hoien ibilbidea jarri ditugu ikerketa ekonomikoaren buruan. Eta horrela, GEMek hainbat eta hainbat pertsona aldundu ditu, baita komunitateak eta nazioak ere. Ekintzailetzaren indarra aprobetxatzeko eta aitortzeko. Ezinbestekoa da ekintzailetzaren egitekoa, garai hauetan, aldaketa teknologikoak, ingurumenari lotutako erronkak, eta hainbeste aldatzen mundu mailako merkatuak ditugu gaur egun. Hala eta guztiz ere, enpresariaren espirituak ezinbesteko izaten jarraituko du berrikuntza eta hazkundea bultzatzeko. Gero, eta ekarpen handiagoa egingo diegu ezinbestekoak diren irtenbide kritikoi. Ezinbestekoak dira horiek ere etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Eta ekintzailetzak egiteko garrantzitsua izango du ezinbestekoa den sektore hau babesteko dugun moduan. Eskerrik asko berriro ere guztioi egindako ekarpenengatik. Eskerrik asko azken 25 urteetan emandako babesagatik. Eskerrik asko GEM Espainia eta GEM Euskadiri gaurko eguna posible egiteagatik. Eskerrik asko Bilboko parte hartzaileei eta batez ere jardunaldi hau babesten dutenei. Jarrai dezagun GEMen lorpen oro ospatzen eta enpresa dinamismoari egindako ekarpenak goraipatzen. Hau bezalako hiri zoragarrietan, eskualde dinamikoetan. Euskadi da horren adibide. Etorkizunean eragin handiagoa izatea espero dugu. Eskerrik asko. Thank you very much for your words, Mrs. Eskerrik asko zure hitzengatik. Jon Eskusomer Andrea, eta orain Bilboren izenean ongitorri emateko Juan Maria Aburto, Bilboko alkatea. Bizkaiko aldun nagusia, Executive Director of this GEM Global Conference, sailburu ordea, unibertsitateko errektoreak, 3 unibertsitateko errektoreak, egunon guztioi, jaun-andreok, egunon unibertsitate eraikin honetara. Egunon eta ongi etorri guztioi Bilbora. Good morning from the City Council of Bilbao. We would like to be... Bilboko udalaren izenean, ongietorririk beroena eman nahi dizuegu Bilbora. Guk nahi dugu Bilbo ekintzailetzaren hiria izateko etorregaitik guretzat ohore handia da hau bezalako konferentzia prestigiotxoa hemen izatea. Eskerrik asko, onatortzagatik.
Bilbo aukeratzagatik. Lehenik eta behin, Bilboko udaletik eskerrak eman nahi dizkiegu pertsona erakunde eta eragile guztiei posible egin duzuelako konferentzia prestigiotsu hau Gem Global 2025 hemen egitea Bilbon, Bizkaian, Euskadin. Gu harro gaude, hemen hartuko dugulako topaketa hau, eta badakigu hemendik ideia berriak, hasi berriak aterako direla, eta horiek ere egiten jarraituko dugu, etorkizuneko bidea, hobea eta oparoa izan dadin guztiontzako. Ekintzailetzaren gaur egungo ekosisteman, hiri dinamikoa, aktiboa, aukeraz betea eta etengabe eraldatzen dena, izateko egiten dugun lanak bere emaitzak eman dituela ere esan nahi du. Y es que en el ayuntamiento tenemos claro que queremos liderar el... Eta udalean badakigu aldaketaren buruan izan nahi dugula, eta Bilbo nahi dugu ekintzailetzaren hiri izatea. Horretarako, guk hainbat espazio ditugu Zorrozaurreko irla esate baterako. Berrikuntzaren hiri distritu esaten dioguna. Hainbat dorre bertan startupak gordetzen dituena. Edo, Ensantzeko eraikina, jada udal zerbitzuen ardatz dena. Eta lankidetza espazioa baita ere. Eragile teknologiko askorekin. Letzako ekimen guztiei ematen diegun laguntzaren adibideak baino ez dira. Berauek eragiten dute Bilbo ekintzailetzaren arrobi izan dadin. Tokiko talentuari balio ematen dion toki bat gara, non gure ekintzaileak fidelizatu nahi ditugun. Llevamos años desplegando una estrategia integral. Urteak daramatzagu estrategia integral bat sustatzen talentua fidelizatzeko Bilbon Bizkaian. Steam arloan eta zerbitzu aurreratuen enpresetan, gehien bat. Eta gaur, foro honetan egiten dugu, beste instituzio batzuekin batera. Eta hezkuntza eta enpresasarearekin batera. Guk zaindu eta fidelizatu egiten dugu gure talentua. Baina, hiri irekiare bagara, munduari irekia. Sinergiak partekatu nahi dituena, zuekin, adituokin. Horren adibide da, Bilbo, Europako hiririk onenen top 10 dagoela, atzerritarren inbertsio. Egun hauetan ekintzailetzaren epizentroa garela sentitzeak. Eta horren inguruko azken datuak, aurrerapenak eta txostenak gure hiribilduan ezagutzera ematen ari direla jakiteak. Además, por primera vez, se publica el informe. Gainera, lehenengo aldiz jasangarritasunaren eta ekintzailetzaren buruzko txosten argitaratu da negozio eredu etikoagoak izateko. Eta nik ez dut uste kasualitatea denik txosten garrantzitsu hau Bilbon aurkeztea. Bilbon, esan bezala, balioen hirian. Talentuaren eta ekintzailetzaren hiri izan nahi dugulako. Baina ekintzailetza hori jasangarria, arduratsua, kalitatezkoa eta baloreduna izatea nahi dugu. Berarekin garapen ekonomikoa ekarriko duena, baina jasangarritasunez pertsona guztientzat. Espirituak etengabeko eraldaketarantz gidatu behar gaitu. Eta haren oinarri izan behar da erakunde arteko lankidetza, baita beste eragile batzuekin ere. En el claim de esta conferencia se hace referencia al latido. Ala, ekintzailetzaren taupada sarituko gara mundua eraldatzen duelako, eta horrela ikusten dugu ekintzailetza Bilbon. Ekintzailetzak eraman behar gaitu eraldaketarantz, eta hiri berroneratzeratz, eta oinarri modura izan behar dugu erakunde arteko lankidetza eta beste eragile batzuen artekoa. Lankidetza hitz magikoa izan behar dugu guk, hainbeste erronkaren aurrean. Ekintzailetzaren erritmoan taupada jarrai desatela Bilbon, Bizkaian, Euskadin. Que los corazones en Bilbao, en Bizkaia, en Euskadi. Bilbon eta Euskadin bihotzek taupadak izan ditzatela ekintzailetzaren mesedetan, pertsonen aldetan. Muchas gracias, thank you so much. Mila esker, alkate jauna. On behalf of the Basque government, please allow me. Eusko Jaurlaritzaren izenean, Andoitz Korta, Eusko Jaurlaritzako Industria Sustatzeko sailburua. Como decíamos, tenemos aquí a Andoitz Korta, viceconsejero de Promoción Industrial. Aldu nagusia, alkate jauna, GEM Executive Director, eta gurekin zaudeten guzti hori egunon.
Good morning, ladies and gentlemen. Lehenik eta behin, zorionak gaurko txalaparta jo duteneri eta batez ere barrarekin lanean egon direneri ni ikusten bakarrik era nekatu egin naiz eta goizetik ja nekatuta zigera. Bigarreniz, ongi etorri eman nahi nizueke gure herrira, Euskadira. Europar Batasunekiko konpromiso sendoa duen herri industriala gara. Gure iragan industrialean ondo errotuta, baina etorkizunari ere begiratzen diogu. Ekintzailetza eta estrategia da guretzako, eta horregatik hain zuzen ere, da garrantzitsua zuek guztiok gaurkoan gurekin egotea. As I was saying in Basque Euskara language, our language is the oldest one in Europe. Gure hizkuntza erabili berri dudana Europako sarrena da eta niretza plazerra eta orea da aukera izatea gaurkoan euskaraz hitz egiteko eta gaur zuen aurran egoteko. Eta ongi etorri eman dizuet gure herrira, Euskadira, gure garapen ekonomikoa historikoki lotuta egon izan da eraldaketarekin, burdinaren eta industriaren eraldaketarekin. Hala, eraldaketa eta ziklo ekonomikoan hitz izan ditugu gure industrietan, eta horrela prestatuz joan gara gure ekonomia eraldatzeko, egokitzeko eta prestatzeko, baita gure sektore industriala ere. Azken hamarkadetan, Euskadi izugarri eraldatu da. Gure ekonomi eta ekoizpen sareak gizarte zara baitere aldatu izan ditugu, eraldatzen joan gara, lehiakorrak izaten jarraitzeko testuinguru berri honetan. Hala, mundu mailan kokatzea ezinbestekoa da, informazioaren eta komunikazioaren teknologia berriak sustatzea baita ere, teknologiaren garapenaren alde egitea, berrikuntzaren alde, eta espezializazioa adimendunaren alde egitea. Horiek ezinbesteko faktoreak bihurtu dira eta gure lehiakortasuna baldintzatzen dute. Ikatzearen eta altzairuaren arloetan lider izan ginen. Lokomotoren eta itsasontzia handietan lider. Eta hortik nora pasa gara? Etorkizuneko industriara, bioteknologia, industria jasangarriak, mugikortasun jasangarria, biozientzia, etorkizunara begirari gara bai, enpresa aurreratuenekin batera. Gure industria eta bere zerbitzuak, gure jardunaren 25% dira, eta gure lanpostu guztien 20% hori oso bakana da gure pare garatu diren herrialdeetan, eskualderik industrializatuenetan, Europar Batasunaren kasuan. Alemania hegoaldearekin konpara gaitezke. Gainera gure gizartea modernoa da. Zerbitzu publiko ugari ditugu, azpiegitura ugari. Gure ekonomia lehiakorra da, eta giza kapitala izugarri garatu dugu. Ekoizgarritasun maila handia daukagu, esportazio gaitasun handia, gure berrikuntzaren eta gure ekosistemen indarra lagungarri izan da, gure industriaren dinamika bultzatzeko, gure ekonomia bultzatzeko. Ziurgabetasuna da nagusi gaur egun, segurtasunaren eta industria zein ekonomia garapenaren arloetan, baina Eusko Jaurlaritza industriarekin konprometituta dago. Eta gure proiektuak gure herritarren garapena eta enplegua bultzatzeko dira. Gure egiteko nagusia da enpresa sarea eta lehiakortasuna hobetzea, teknologiaren eta berrikuntzaren alde eginez. Eta deskarbonizazio prozesua azkartuz baita ere. Euskadi berrikuntzaren isla da, eta Europako batzordeak aitorpen hori egin digu gainera. Europako prestazio onena dituen herria gara, Europako batezbestekoaren gainetik, eta gainera berritzailea gara. Euskadi hub garrantzitsua da. Hub teknologiko garrantzitsua. Hala, 100 berrikuntza zentro eta startup baino gehiago ditugu. 6.000 pertsona baino gehiago hietan lanean. Hazkunde ekonomikoaren motorre garrantzitsua gara, berrikuntzaren alde egiten dugu beharrezkoa den guztietan gainera. Ekoizgarritasuna hobetzeko, lanpostuak sortzeko eta etorkizuneko erronkei aurre egiteko.
Gure helbururik handiena da Euskadi indartzea ekintzailetzaren hub modura. Industria txikietan eta nazioartean. Eta bien bitartean, erreferente izaten jarraitu nahi dugu lehiakortasunaren eta berrikuntzaren arloan, Europan. Eta ekintzaileak babestea lehentasuna izango da Eusko Jaurlaritzaren planentan. Eta bukatzeko etengabeko bekuntza ezinbestekoa da gure gobernuarentzat. Baina, zerbait hobeteko, jakin beharra dago zein puntutan gauden eta zein helburu ditugun, ezta? Datu sinesgarriak behar ditugu erabaki onak hartzeko. Eta horretarako ezinbestekoa da tokian bertan dauden pertzepzioak ezagutzea. GEMari esker informazio garrantzitsua daukagu, erabaki informatuagoak hartzeko. Eta horrela gure ekosisteman, ekintzailetzan aurrera egin ahal izateko. Ongietorria eman nahi diot GEM sareari eta zorionako 25. urte horren honengatik eta espero dut beste hainbat urte arrakasta izatea. Animatu nahi zaituztet era berean hobetzen jarraitzera, ekarpenak egiten jarraitzera. Eskerrik asko zuen ekarpen bikainagatik, kalitataren zein kantitataren aldetik bikaina izan delako. Gaurko topaketa ekintzaileentzako dugun konpromisoa islada argia izan dadila. Eskerrik asko denori. Sailburuorde jauna, mila esker. Now allow me to excuse the absence of Rebeka Torro, Secretary of State of Industry. Barkamena eskatu nahi dizuegu Rebeka Torroren izenean, ezin izan baitu ona etorri. Eta orain, guretzat, Bizkaiaren garapenan ezinbestekoa den figura bat Elisabete Txanobe, Bizkaiko aldu nagusia. Alkatea, executive director, 3 errektoreok, sailburu ordea, foru diputatua. Good morning, everybody. It's an honor to host the... Ohorea da, gaurkoan, jardunaldi hauek hemen Bilbon hartzea. Eta zuen urteroko txostena hemen aurkezteko aukera izatea. Lehenik eta behin, eskerrik asko, GEMari, egindako lan handiagatik. Ekintzailetzaren ekosistemari buruzko informazio asko eman duzu eta. Eskerrik asko baita ere, ekintzailetza globalaren inguruko erakunde honi Bilbo aukeratu duzuelako kongresu hau egiteko. Datozen egunotan, erakutsi ahalko dugu, zuen erabakia ona izan dela, espero dut hala izatea. Bizkaia ekintzailetzaren lurraldea da, beti izan da. Bizkaia nolakoa den esateko aipatu beharra dugu belaunaldi egiteko handia izan dutela hainbat pertsonak. Aukerak identifikatzen jakin izan dugu hemen. Proiektua garatzen jakin dugu. Eta egi bihurtzen. Guk ekintzailetzaren aldeko mentalitate hori izan dugu eta oraindik ere badaukagu gure gizartean. Ekintzaileak gara, ikuspegi globala dugu, baina aldi berean gure sustraiak, gure identitatea eta baloreak errespetatzen ditugu. Pentsatzeko modu horren ondorio natural modura, Bizkaiko Foru Aldundian ere beti argi izan nahi dugu ekintzailetzaren aldeko konpromiso ezinbestekoa dela. Ekintzaileak guretzat garapen ekonomiko eta sozialaren lider dira. Eta beraztasuna eta lanpostuak sortzen dituzte gure lurraldean eta gure herrialdean. Eta konpromiso hau ez da hitz hutsa. Bultzada eman nahi diogu ekintzailetzari. Hala Bizkaiko Foru Aldundiak ekintzaileen eskura jartzen ditu programak eta baliabideak. Etapa oro errazteko. Prestakuntza, aholkularitza, finantza laguntza edo zuzeneko diru laguntzak enpresa basortzeko. Guk jakin badakigu ekintzaile izatea erabakitzen dutenei laguntzea ez dela bakarrik bide lagun izatea eta dirua ematea. Inguruan ere esku hartu beharra dago. Ekimen berriak sortu ahal izateko. Eta horregatik, Bizkaian, ekintzailei laguntzeko ekosistema bat sortu dugu. Eta horren oinarri da Bizkaia dorrea. Gure ustez,
ekintzailetza hobeto garatzen da lankidetzan ari garenean. Eta Bizkaian horregatik nazioarteko erreferentea gara berrikuntza irekiaren arloan. Guk benetan uste dugu ekintzailetza motore fidagarria dela. Gure gizartaren etorkizuna bermatzeko eta horregaitik Bizkaian ekintzailetza inklusiboaren alde egiten dugu. Eta ekintzailetza arlo guztietan sustatzaren alde, ikuspegi desberdinetatik. Hainbat eta hainbat programa ditugu emakume ekintzaientzat esate baterako, edo ezgaitasunen bat duten pertsona ekintzailetzako direnak. Gula esaten eban, eta horregatik gaur dei bat egin nahi diot gizarte osoari. Dei horretan denon aurrean onespena adierazi nahi diet bide hori aukeratzen duten pertsonei, normalean ez da erraza izaten eta. Dei horren bidez, balioa eman behar diogu denok, ekintzaileek gure gizartean betetzen duten eginkizunari. Gizartea aurrera bultzatzen duten eta aberastasuna eta enplegua sortzen duten eragileak bai dira eurek. Testuinguru horretan, izugarri interesatzen zaigu, hitzaldi honetan aurkezten den ekintzailetzari buruzko txosten globalaren emaitzak ezagutza eta zeintzuk diren jakitea. Ziur nago, txosten honek funtsezko datuak emango dizkigula gaur egun munduan ekintzailetzak dituen joerak, erronkak eta aukerak ezagutu eta ulertzeko. Txosten horretatik oso ikasgai baliotsuak ateral izango ditugulakoan gaude eta lekzio horrek lagunduko deuskue gure estrategiak hobetzen. Bizkaiko ekintzailetza sistema sendotu dadin. Eskerrik asko guztioi, thank you very much. Mila esker ahaldun nagusia. Thank you all for your kind words. Eskerrik asko guztioi zuen hitzengatik. 25 urtez, Jem lider izen da ekintzailetzaren inguruko ikerketan. Sortu zenetik, Jemek mundu mailako ekintzailetzaren interpretazio aldatu du. 25 urtez ikertzen aritu izan dira. 25 urte eragina izaten zentzu honetan. Datuak batzen, ematen, eta horrek ekosistemak sortu ditu, eta hazkunde ekonomiko inklusiboa hain zuzen ekarri du. Eta, lorpen hori kontutan hartuta, ongietorri emango diogu Jeffrey Seiri eta Ana Fernández Labiadari. Kantabriako Unibertsitateko irakaslea eta Jem Espeineko zuzendari exekutiboa. Aurrera mesedez. Me first. Good morning. Passion, collaboration, and community. Egunon, pasioa, elkarlana eta komunitatea da nire mintzaldiaren gaia. Jem eta ikasketa definitzen duten hitzak dira. Niretzat hau pertsonala da. Duela 40 urte, Joe Backreis sartu zen finantzei buruzko nire ikasgelan unibertsitatean eta karisma handiz gai berri bat atera zuen ekintzailetza hain zuzen. Aitari deitu nionean, esan nion, finantzetatik ekintzailetzara aldatuko nintzela eta aitak esan zidan inork ez zuela kontratatuko horlako titula zeukan pertsona bat. Baina, ados jarri ginen azkenik, jarraitu nuen finantzak ikasten, baina isilka sartu nuen, ekintzailetzaren gaia ere, eta garai hartan askok uko egiten zioten gauza horrek, garrantzi gutxi ematen zioten ekintzailetzari. Baina Bill Backreif eta Jeff Tament edo Michael Hein bezalako batzuek beste ikus molde batzukaten ekintzailetzak ez dolako bakarrik zer ikusirik enpresak martxan jartzearekin, baizik eta arazoak konpontzarekin, arriskuak onartzearekin eta berrikuntzarekin. Gerriro bauk deitu ninduen duela urte batzuk geroago, ideia baten inguruan, ideia hori aldatuz joan da, 25 urtetan zehar, eta azkenik munduko ahaleginik handiena bihurtu da ekintzailetza ulertzeko. Ekintzailetzaren monetarizazio globala da. Eta eskatu zidan aditu bezala lan egiteko berarekin. Eta noski onartu egin nuen. Orduan Jem globalaren jaurtikenarekin batera
beste batzuk ari dira urrengo belaunaldia prestatzen. Hemen bada dago doktorautzako ikaslaren bat, 50 gora egongo dira, behar bada batzuk lokartuta daude, atzo oso ondo gau pasa egin ondoren Bilbon, eskerrik asko nola nahi ere. Holako gauza barregarriak entzutegatik, Jamek beraz pasioarekin eta elkarlanarekin du zerikusia. Eta benetan oso pozik gaude eraiki dugun sare honekin. Sare hau globala da, ikertzaile eta legegileena, konprometituta daude ikerketak aurrera egiteko, eta datozen egunetan asko hitz egingo dugu, gai honi buruz, 25 urteko ikerketa daukagu, 170.000 elkarrizketa egiten dira urtean, 120 gorako ekonomiak aztertu dira, hainbat ekintzailetza lan eta ikerketa landu dira, eta hainbat artikulu akademiko ere badaude, 100. Baina zenbakitatik aruntzago, honek denak zerikusia du pasioarekin. Azken batean, persona dauzkatan ametsekin du zerikusia eta mugaz gaineko elkarlanarekin ere bai, espaitago erantzun guztiak dauzkan herrialderik. Komunitate bat eraiki behar da, ikerketa edo ikasketa espaita bakarka egiten. Jamek ikerketa eta ikasketa aztertzen du eta baita nola irakasten dugun ere bai mundu osoan, eta ikasleak nola erabiltzen dituzten gem datuak beraien komunitateak eta ekonomiak ezagutzeko. Eta honek aukera berriak ematen dizkie ikusteko zer lortu daiteken. Beraz hau ez da karrera soil bat, baizik eta indar ekonomiko bat, mugikortasuna, berrikuntza eta eraldaketa sortzen dituena. Gem evoluzionatzen ari da oraindik ere, eta hainbat sare sortu ditu, adibidez, ekintzailetza eta ikasketa berdea, orain adimen artifiziala ere sartzen ari da jokoan, beraz Gemek jarraitzen du buru ikerketa mundu honetan. Nire bidaian, ni finantzetan hasi nintzen, eta itan etzen oso baikorra, baina, ni orain kontseiluko lehendakaria naiz, eta beraz ideia bat atera zen, hasieran, gero hasi egin zen, eta emaitza handiak eman ditu. Beraz, ekintzailetzak ez du bakarrik zerikusirik enpresak sortzearekin, baizik eta batez ere jendearen bizitza eta bizimoldea aldatzearekin. Eta 25 urte hauetan hori egin dugu, eta zuei esker, komunitate honek daukan pasioak jarraituko du aurrera etorkizunean, eskerrik asko. Ongi etorriak, errektor jauna, lagunok, entzuleok, plazer handia da niretzat, ongi etorri ematea Bilbora. Berrikuntzaz eta tradizioz beteriko hitza da, eta Espainiako behatokiaren lehendakaria naizenez, eta Gem taldeako kidea naizenez, oso pozik nago bilera honetan egotearekin, eta zoragarria da, aukera hau izatea, zuetako asko ezagutzeko eta elkarrekin lan egiteko. Ekintzailtzaren ikasketak aurrera egin dezan, Espainian Gem sarerik dinamiko eta indartsonetako bat daukagu, oso familia zabala dugu, ia 200 ikertzaile eta aditu dauzkagu, 27 lantalde regional dauzkagu, azken 25 urte hauetan, estrategia bat garatzen egon gara, eta maila guztietako apoioak edo babesak izan ditugu, aurten espeziala da, berezia da, gure 25 urteko urte hurrena ospatzen ari garelako. Gemen arrakasta Espainian ez da bakarrik neurtu behar datuetan edo eragin politikoetan, baina baita ere lortu dugun komunitate sentsazio indartsuarekin ere. Eta beraz, hau ez da bakarrik ikerketa lerro bat, familia oso bat baizik,
persona asko osatua, urtero elkarlanean lan egin dutenak, aurrerapen handiagoak lortzeko nazioarteen mailan. Hauetako ezer, ez zen posible izango, hainbatengandik lortu dugun babesik gabe eta gaur aitorpen egin nahi diet honetan aritu diren persona guztiei. Eskerrik asko beraz Enisari, esan bezala gure bazkide nagusia izan da urte hauetan eta babes handia eman digu lan honetan jarduteko eta zuzena izango banaiz, aitortu beharko nituzke gure babesle guztiak ehundik gora dira. Baina hemen egongo zarete, edo hemen egongo dira atsedenara arte, eta beraz eskerrik asko guztiei, batez ere hau posible bihurtu duten guztiei, eta datuen bilketa finantzatzen lagundu digutenei. Hortan gastatzen baitugu gure aurrekontu gehiena, urtean 400.000 gora euro. Mapfre fundazioa eta beste fundazioa daukagu, 11 fundazioa, Reale Segurua, Coca-Cola, Emakumeen Institutua, lagundu digutenak gure txostenak finantzatzen. Eta eskerrik asko oro bat haiei esker hemen gaude, maila lokalean, maila regionalean eta nazioarte mailan, eta hau bezalako jarduera askotan ibili ahal izan gara. Arratsaldean eskertuko nizueke, etorriko bazinete, geroago egongo diren saio berezietara, kafearen ondoren, eta beretan gure historia berraztertuko dugu, eta gaur hemen gurekin dauden lider garrantzitsuenetako batzuk ezagutuko ditugu. 25 urteko lana da, eta nekez laburutu dezake denbora gutxian, baina gutxienez espero dut referentziaren bat ematea, 25 urte hauetan egin dugunari buruz, GEM referentzia funtsezko bat bihurtu da ekintzailtzaren munduan, ez bakarrik datu iturri oso ona garelako, baina baita ere sare handi bat daukagulako ikerketara bideratua. Lege asko eta politika asko bultzatu ditugu, adibidez startup berriei buruzko legea, eta programa asko bultzatu ditugu Espainiako ekosistemak hobetzeko, horregatik eskerrik asko Espainiako GEM lantalde osoari, Iñakiri, gaur oso agenda interesgarria, oraintxe hasiak gara, baina 2 eguneko programa daukagurrean, eta horregatik gonbidatu nahi zaituztet, osorik parte hartzera gaurko debateetan. Aukera handia izango duzue, beste aditu batzuekin kontaktatzeko mundu osoko jendearekin, baina Bilbo ere historiaz, kulturaz eta berrikuntzaz beteriko hiria da, horregatik ongi etorri denok Bilbora, eta atera ezagun aldeketa etekinik onena hemengo lanari. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen lanagatik. Txosten globala benchmark bat edo referentzia bat da nazioarte mailan, oso ikerlan garrantzitsua da, ekintzailetzari buruz. Horregatik, privilegio handia da gurekin Stephen Hill edukitzea, bera baita txosten global honen egile nagusia. Egunon. Atseginen handia da niretzat Bilbon egotea berriro. The Economistek joan den astean zioen Bilbo dela paseantzan ibiltzeko hiririk onenetako bat, 14. postuan da.
Beraz, Espainiako hoberena da zentzu horretan. Gero, Bartzelona omen da. Bueno, gaur nik nire mintzaldian arabili nahi dudan ikuspegia, zer da? Nik galdera handi batzuk planteatuko ditut eta GEM datuak erabili nahiko ditut galdera horiei erantzuteko. Jakina, gaurko galderarik nagusina da, bueno, nik ez, eta ezin dut GEM daturik erabili erantzuteko, da ea Manchester Cityk gol gehiago sartuko dituen biak Real Madrilek baino. Galdera horrek ertz asko ditu, hori egia da. Baina hori esan da, eskerrak eman nahi dizkiet txosten global honen lanketan parte hartu duten guztiei, eta batez ere nazio mailako lantaldei. Guztira 51 lantalde nazional dauzkagu parte hartu dutenak, biztanleria helduaren ikerketan parte hartu dutenak, gehi beste 5 aditu mailako ikerketa nazionalean parte hartu dutenak, gero nitaz aparte badira beste 11 egile gehiago, ni naiz egile bakarra, danak oso adituak ezagutza askorekin, jarrera oso positiboarekin, eta denok garaiz erantzun dugu. Horregatik, 160.000 pertsonak baino gehiago erantzun dute, eta hau estresagarria da. Nik ezagita hau zuei gertatzen zaizuen ala ez, baina nik esango nuke, benetan estresatzen duen gauza dela nola egin justizia 160.000 pertsonari, bakoitzak bere iritzia, bakoitzak bere esperientzia duela 12 diapositiba bakarrik erabiliz, noski azala atzaparkatu esterik ezin dut egin. 160.000 erantzule, horiek esan nahi du kalkulu horri ikaragarri handia dela, eta lantalde nazional bakoitzean behar bada 2.000 sarrera egongo dira eta 80 zutabe. Beraz, hori izango litzateke 12 milioi pieza datu individual. Horregatik, jamek dauka halako garrantzi handia. Ebidentziei buruz hitz egiten dugunean, garbi dago oso gauza serioa dela. Bueno, hau da nire lehen datu irudia, eta hemendik abiatu nahi dut, iruditzen zaidelako, bueno, hobeto esan da, hemen azalduko dut zer agertzen den. Ekonomiak banatu egin ditugu, 3 taldetan banatuta, zen daude 25.000 azpiko barne produktu gordina daukatenak, ben 25 eta 50.000 artean, eta ze da 50.000 gorako BPG daukatenak. Orduan, 160.000 persona hauei galdetu dugu aldatu aldira diru sarrerak aurretan zure etxean, eta honako hauek dira erantzunak. Oso aldakorrak dira, bakarrik 6-tan, 5 elutatik batek bakarrik esan zuen diru sarrera gutxiago izan zituztela, beste 6 esan zuten erditik gorak, esan zuten igoera izan zutela, baina hori Argentinan, Ukrainan eta Ekuadoren gertatu zen. Beraz, BPG aldatu daiteke 1,3an edo 1,2,5an, baina horren barruan asko zer aldaketa gehiago daude. Beraz, aldakortasun edo hegazkortasun honekin posibilitate gehiago uste du jendeak dagoela enpresa bat jartzeko, erantzuna da baietz. Helduetatik erdia baino gehiago esaten du baietz, aukerak ikusten dituela datozen 6 hilabeteetan enpresa bat martxan jartzeko. 51 ekonomia horietatik 32an. Edo aukeran gehiago ikusten dira diru sarrera ertain eta basuetan, naiz eta Saudi Arabia den lider, 10-etik 9 ikusten dute aukera honak daudela. Eta aukera gutxien ikusten dutenak hemen daude, Espainian. Diferentzia gutxerekin, baina hemen dago datua.
Hortaz, aukera honak ikusten baditugu, zerk eragozten digu martxan jartzea enpresa bat? Diapositiba honetan ikusi dezako zer proportziotan ikuste duten batzuek aukera honak eta zeinak esate duten, ez dutela martxan jarriko enpresa bat beldur direlako porrote ingo dutenak. Bitik bat da 11 ekonomia desberdinetan, diru sarrera maila guztietan, proportziorik handiena, hau da, porrot egitaren beldurra, proportziorik handienak Argentinak daude. Eta lehen diapositiban, Argentina zen, beraien diru sarrerak jetxiak zituztela, esaten zutenen proportziorik handieneko herrialdea. Orduan zer egin dezakegu? Hau ez delako ezer berria. Hau azken urte hauetan ikusten ari gara. Orduan, zer egin dezakegu porrot beldur hori gutxitzeko? Bueno, esan dezakegu ekintzaileek arrakasta izaten dutela, saia gaitezke hobeto ulertzen zer den arriskua edo beste zerbait. Hau da, negozio batetik irteten direnek asmoa izaten dutela beste bat martxan jartzeko. Eta honetara itzuliko naiz pixka bat geroago. Baina, jendeak orduan enpresa berriak ipintzen ari da martxan? Bai, batez ere Ameriketan eta golkoan. Enpresa berri bat martxan jartzen duten helduen kopurua, bostetik bat baino gehiago dira 10 ekonomia desberdinetan. Ohituta gaude, diru sarrerarik txikienetako batzuk jende honen baitan egotea, baina aurten diru sarrera handiko ekonomiak batu dira. Kanada eta Saudi Arabia adibidez. Enpresa berriak martxan jartzen dituzten helduen proportzioak dauzkatenak. Txikienak Polonia, Rumanian eta Costa Rican agertzen dira. Orduan, sortzen aldira enpresa gehiago, edo enpresa gehiago daude, sortuak sortuko direnak baino, erantzuna da, ez. Gure 51 ekonomia hauetan 7 bakarrik, jabetza proportzioa handiagoa da sortzen diren enpresen kopurua baino. Beste 7 ekonomiatan aldiz, 4 edo gehiago enpresa berri daude, dagoen enpresa finko bakoitzeko. Honek, esan nahi du, igoera handi bat egongo dela enpresa finkoetan, eta egia baldin bada ere, enpresa horietako askok ez dutela bizirik iraungo denbora luzean, hori geroago komentatuko dugu. Orduan, enpresa berriek, produktu eta zerbitzu berriak esan nahi du, erantzuna da baietz. Enpresa berritatik 3 gorak, zerbitzu edo produktu berriak sortzen ari dira. Beren herrialdean edo mundu mailan ere bai. Batez ere, sarrera handiko eremuetan izango dira, baina gutxi ari dira produktu eta zerbitzu berriak sortzen munduan, hori batez ere diru sarrera handieneko taldeetan, eta diapositiberek interesgarria hauxe da. Nik esango nuke, esan behar dizuet, diapositiba hau guztiak daukazuen txostenen daudela. Eta hau oso interesgarria da. Negozio batetik irten diren, galdetu diegu, azken hilabeteetan egin baldin baduzu hori, atera baldin bazara, beste enpresa bat jarri guzu martxan, datozen 3 urte hauetan, horiek dira 3 urdinez dauden zutabeak, edo marrak. Eta enpresatik aldegin gabe zeudenei galdetu genien baitara, baina enpresa batetik alde egiten baduzu, posibilitate gehiago daukazu beste bat martxan jartzeko. Ekonomia guztiak, 51 ekonomia hauetatik, ateratzen balin bazara enpresa batetik, oso probablea da beste bat montatzeko ideia edo asmoa izatea. Eta ekonomia hauetako gehienean,
enpresa batetik azken hilabeteetan atera diren erditik gora izaten du asmoa beste bat martxan jartzeko. Orduan, nik enpresa bat ez badut martxan jartzen, porrot egitearen beldurrez nagoelako eta porrotak oso gaizki baldin badago, orduan, zergatik dago hainbeste jende enpresa batetik alde egiten duena hain zuzen ere beste enpresa bat martxan jartzeko, nik uste dut oso galdera interesgarria dela. Beraz, urtero galdera berriak sortzen zaizkigu, eta galdera berriak biztanleria helduaren txostenean, eta galdetzen digu, ekintzaren bat parte hartu duzue ingurumeneko kalteak gutxitzeko edo gizarte inpaktua txertatzeko zure erabakietan, edo jasangarritasuna lehentasuna ematen diozu azkundeari baino gehiago. Bueno, honetaz arratsaldean hitz egingo dugu, baina bitartean hemen dugun grafiko honek zer esan nahi duen azalduko dizuet. Enpresa berri bat martxan jartzen duten helduen artean, ingurumen inpaktuak txertatzen dituztela diotenek, ikusten dugu nolako proportzioa dagoen beraien estrategia luzean gizarte inpaktua txertatzen dutenak. Bueno, adostasun maila handia dago bakarrik bi ekonomiatan, Marokon eta Txipren, agertzen da bi personatik bat baino gutxiago jartze dutela enpresa bat martxan kontzeptu horiek txertatuz beraien estrategian. Orduan, zer egiten duzu kasu horretan? Lehentasun ematen diozu jasangarritasunari zure etekinaren gainetik eta hazkuntzaren gainetik, hori galdera zuzen bat egiten dugu. Eta aztertu dugu non egiten ari diren hori ekintzaileek eta gizonak eta emakumeak bereiztu ditugu. Horren, zer ikusten dugu hemen? Ikusten ari gara zenbat gizonek jartzen duten enpresa berri bat martxan jasangarritasunari lehentasuna emanez, eta zenbat emakumeek ikusten dugu korrelazio handia dagoela bien artean, eta hau garrantzitsua da. Garrantzitsua da, diferentziak nahiko handiak direlako herrialdeen artean, herrialde baten barruan baino. Beraz, 51 ekonomia horitatik 34 emakumeek probabilitate gehiago daukate esateko haiek bai lehentasuna ematen diotela jasangarritasunari. 34, beraz, eta hurrengo grafikoan, gero eztabaidatuko dugu, jasangarritasun txostenean eta eskerrak eman dizkiet lantaldeko kideei ideia hauengatik. Hemen, nahi dugu jasangarritasuna fokalizatuta eduki, personek esaten dutenean zerbait egin dutela ingurumen eragina gutxitzeko edo gizarte eragina handitzeko, eta lehentasuna ematen diotenean beraien estrategia luzean eta jasangarritasunari ere bai, eta ados daude motivazio horrekin, begira enpresa bat martxan jarri dut munduan diferentzia bat egiteko. Orduan, persona hauek irizpide guztiak betetzen dituzte, hortaz oso proportzio sanguratsua da. Ekintzaile berri hauek esatute hauek danak egiten ari direla, eta hau gertatzen da eskualde guztietan. Beraz, proportzio buruzari gara, behin eta berriro, horregatik konfiantza tarte bat sartu dugu, 195 gutxienez seguro egiteko proportzio hori zuzena dela. Mailarik altuenak herrialderik pobrenetan daude. Txilen, Sudanen eta Brasilen, eta mailarik txikienak Marokon, Txinan eta Norvegian daude. Baditugu beste galdera batzuk ere bai. Galdera batzuk egin genituen, jakiteko zer nolako tresnak erabiltzen dituzten maila digitalean marketing egiteko, edo zenbateraino garrantzitsu baten, edo gehiago ere ibiliko dituzun datozen hilabeteetan, eta 51, herrialde horitatik 51 esate dute asmoa dutela gehiago erabiltzeko.
Baina zer dira marketing herramienta digitalak, zentzuk dira garrantzitsuenak? Hemen bakarrik C taldean daukagu, beste grafik bat daukagu B taldean eta A taldean. Bueno, hemen C taldean gaude, beste ekonomietan, sare sozialek izaten dute oso garrantzitsua dela dioten ekintzaileen proportziorik handiena, beraz gizarte sozialak dira lehendabizikoa, gero web orriak, gero posta elektronikoa, eta posta elektronikoaren bitartezko marketinga geroago. Adimen artifiziala, ni sinestuta nago datozen 3 urteotan, adimen artifiziala izango dela txostenaren egilekidea edo behar bada egilerik nagusiena, txosten nagusien. Eta badut gogoa aurkezpen hori egiteko. Adimen artifizialak zer garrantzia du? Lehentasun gehiago ematen ari zaio ekintzaileen agendan. Uste duzu adimen artifiziala garrantzitsua izango dela zure enpresarentzat datozen 3 urte hauetan? Baiezko erantzunak dira Poloniako 3%tik 57%raino Europar Batasunean. Baina tasarik altuenak Latinoamerikan eta Asian daude. Tasarik txikienak Europan, beraz kontu zibile gaitezen, Europan tasarik bajuenak edo mailarik bajuenak. Galdera berberari begiratzeko beste modu bat da, galdetzea aditu nazionalei, uste alduzue ekintzaile berriek badakitela beharko dutela adimen artifizialako irten bideak erabili. Nazio mailako adituak baikorragoak dira, ekintzaileak berak baino. 51 herrialdetako 27. Erdian gutxi gora bera. Edo zehazki hain zuzen ere, ekintzaileak nahiko jabetuta daude. Haren garrantzia etorkizunera begira. Kontzientziazioa handiagoa da Estatu Batuetan, Kanadan eta Indian, bajuagoa Bahreinen eta Saudi Arabian. Ia bukatu dut. Eta gogoratu hasieran esan dudana. Azala atzaparkatzen ari naiz, bestarik ez. Askoz datu gehiago dauzkazue, txosteneko 300 horrietan. Azken galdera. Non dago babes gehiago enpresa bat martxan jartzeko? Arabia Emiratu Batuak daude lehen postuan. Berbada azaldu behar nuke. Hau da ekintzaileen inguruneari buruzko txostena. Oda, jakiteko ea babesa duten ala ez, ea enpresei lagundu egiten zaien sortzeko, edo enpresak nola bukatzen diren, zerga handiak ipiniz, eta oran 54 ekonomia hauetatik lehen 10-etatik 4 golkoan daude. Oran UAE, Arabia Saudi, Bahrein eta Oman. Horiek aurrera pauso handiagoak eman dituzte ingurunea hobetzeko orduan enpresa berrien sorreran. Lituania eta Suizak bakarrik lortzen dute Europan, Indiak eta Koreak, Taiwan eta Indonesiak ere bai, 10 horien artean daude. India eta Indonesia diru-sarrera gutxiko ekonomiak dira, beraz diru-sarrera txikiak ez dira esi bat ingurune egoki bat edukitzeko ekintzailetzarako. Eta diru-sarrera handiak ere ez dute bermatzen ingurune hobea egoten. Diruak laguntzen du, noski,
Hamarroietan bost dira diru-sarrera gutxiko ingurukoak eta beste bost diru-sarrera maila handikoak. Beraz, hau da nik azpimarratuko nukena, 160.000 erantzun horietatik. Eta bukatu nahi dut, txostenan ez dagoen datu batekin, hau da, populazioaren batez besteko ponderatua. Batez beste ponderatua, enpresa berrien kasuan, 1,11 da, enpresa bat jafinkatuta dutenak, 6tik gora dira, eta badirudialako erorketa bat, edo jetxiera bat dagoela, susmoa dut, hori dela, bai Indiak eta bai Txinak aurten sartu direlako inkestan, biek maila bajua dauzkate arlotiboki, eta populazio ikaragarriak eskuinaldean, enpresak sortzen dituzten enpresa berriak gizonen kasuan 80%. Beraz, eskerrik asko zuen arretagatik. Thank you, Mr. Hill, for highlighting trends of interest. Eskerrik asko, Hill jauna, gai interesgarri hauek ekartzegatik. Like ours, we have a Hemek babes akademiko handia izan du. Gurea bezalako herria txiki batean oso garrantzitsua den zerbait lortu dugu. 3 unibertsitateak elkarlanean aritu dira lehenengo egunitik. Instituzioen, Jaurlaritzaren eta Foru Aldundi laguntza izan dugu kausa komun baten alde. Lankidetza hau ez da sarritan ikusten. Hala, ekintzailetzaren Euskal Behatokia eredugarri izan da, lankidetza akademikoaren eredu. Eta, arlo akademikoari irekiera egiteko, modu formalean irekin daukat. Maria Zai Santos, ekintzailetzaren Euskal Behatokiko presidente Andrea. Thank you. Eskerrik asko. Egun on guztioi, niretzat ohorea da zuek hemen izatea. Eta egingo den Gem Global Biltzarrean ongitorria ematea. Ekintzailetzaren Euskal Behatokiko taldea osatzen dugunon izenean. Posten hau hainbeste politikari, akademiko, ekintzaile eta erakunde hemen ikusteaz. Mundu mailan ekintzailetzaren inguruan eztabaidatu eta sustatzeko. Eta aukera hau aprobetxatu nahi dut, gure unibertsitateko telebista kateen bidez jarraitzen gaituzten pertsonak agurtzeko, EHU TV-tik jarraitzen gaituztenak. Bertan ingelesez, gaztelanez eta euskaraz mundu osora emititzen ari gara. Eskerrik asko baita ere gure IKT teknikarei eta interpretiei, hemen daudelako Euskal Herriko Unibertsitateko Bizkaia aretoan. Lehenik eta behin, gure rektore Txit Prestuen presentzia aitortu nahi dut, eta hain zuzen ere, eskerrak emanezke Vicente Atxa jaunari, Mondragon Unibertsitateko rektoreari, Juan Jose Etxeberria jaunari, Deustuko Unibertsitateko errektore jaunari, eta nire errektore jaunari, Jose Ramon Bengoetxea, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea. Gure leloa, taupadakintzailea, mundua eraltzatzen duen motorra, bereziki presente dago gure unibertsitateetan. Unibertsitateak talentu berritzailearen eta enpresa bultzadaren sorlekua dira hain zuzen ere. Eta horregatik, unibertsitateetan espiritu ekintzailea sustatzeak ikasleak etorkizuneko erronki aurre egiteko prestatzeaz gain, estrategia giltzarria da unibertsitate ingurunean sortzen ditugun ikerketen emaitzak transferitzeko. Diversity. Collaboration between Akademiaren eta enpresa sektoraren arteko lankidetza funtsezkoa da ekosistema ekintzaile hori nolabait elikatzeko eta gure komunitateentzat eta ekonomiarentzat etorkizun oparoa bermatzeko. 20 urte baino gehiagoz, Euskal Ekintzailetzaren Behatokiko taldeak Euskal Herriko Unibertsitateko, Deustuko Unibertsitateko eta Mondragon Unibertsitateko ikertzaileak bildu ditu.
Eta gure helburua da, azken finean, fenomeno ekintzailea neurtzea, gure ekosistema ekintzailea hobetzeko gakoak dauden hutsuneak eta faktore eragileak ikusarazteko. Nazioarteko Gen Global sarearekin dugun konpromisoa erabatekoa da. Eta horri esker, orain Gen Global Launcharen munduko ekitaldi nagusia gure unibertsitatetan eta gure eskualdean batzeko privilegioa daukagu, beraz, eskerrik asko. Ekintzailetzaren Euskal Behatokiak lehen egunetik Eusko Jaurlaritzaren gure 3 probintzietako aldundien, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa, eta FESIDeren Emilio Soldevilla Fundazioaren laguntza instituzionala jaso izan du. Ekitaldi honetan gainera Bilboko udalaren eta Enisaren laguntza izan dugu, hasieratik, esan bezala. Gainera, GEM Espainiako Bazkide Instituzionala da Genisa eta haiekin batera antolatzen dugu guk ekitalde hau. Eskerrik asko berriro ere, izan ere, zuen babes askoz garrantzitsuagoa da baliabide ekonomikoak baino, dirua bera baino, hau bezalako ekimenak antolatzeko. Urrengo egunetan, Gen 2024-25 txosten globalaren ondorioak aztertuko ditugu. Txosten horrek hain zuzen ere, ekintzailetzak iraunkortasunean eta emakumeen ahalduntzan duen garrantzia nabarmentzen du, eta eztabaida horiek egungo joeren ikuspegi interesgarria emango digute nolabait, eta ekintzaileen ekosistema integratzaileago eta iraunkorrago bat sustatzeko ekintza zehatzak abiarazten ere lagunduko digute. Eskerrak eman nahi dizkiet antolatzaile, islari eta parte hartzaile guztiei erakutsi duten dedikazioagatik, erakutsi duten konpromisoagatik. Eta ni ziur nago konferentzia hau plataforma baliotsua izango dela ideiak trukatzeko eta lankidetza berriak sortzeko. Beraz, besterik gabe hitza ematen diot gure lehenengo islariari. Rektore jaunari, Mondragon Unibertsitatetik. Bizkaiko aldu nagusia, Bilboko alkatea, Eusko Jaurlaritzako sailburu ordea, GEM Director, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea eta Deustuko errektoreak, lagunak egunon guztiei. Lehenik eta behin kongresuaren antolatzaileei eskerrak eman nahi dizkiet, unibertsitatei ekintzailetzari buruz hitz egiteko aukera hau emateagatik. Mondragon Unibertsitateko errektorea naizen aldetik, utzi dazue gure unibertsitate buruzko datu pare bat edo funtsezko punto batzuk partekatzen. Unibertsitate kooperatiboa gara, Mondragon korporazioaren zati bat, Euskal Herriko korporazio industrial nagusia. Gure unibertsitatearen ezaugarri nagusietako bada, enpresarekin daukagun harremana. Harreman hori formazioa, ikerketa eta ezagutzaren transferentzian bidez garatzen da, eta jakina, ekintzailetza programen sustapenaren bidez ere bai. Hala ere, enpresarekin daukagun harreman estu hori dela eta gure ikasleek lan egiteko aukera asko dituzte. Eta askotan, kostatzen zaigu gure ikasleak konbentzitzea beren enpresa propioa sortzea. That means our close relationship with companies and a country with nearly. Horrek esan nahi du, enpresa munduarekin daukagun harreman estu horretan, eta kontutan izan da lana ia ikasle guztientzat lor dezakegula, baina ez daukagu oraindik atraktibo nahikorik enpresak sortzera bultzatzeko gure ikasleak, eta nire ustez modu interesgarri bat litzateke ekosistemak aldatzea. Unibertsitatea, administrazioa eta enpresak ikaslei zein enpresei laguntzen diete, ekintzailetza arloko arriskuak bere gain hartzen, eta gure ekosistemen arriskuetako, edo ezaugarri batzuetako batzu dira, ekintzailetzaren laborategiak,
Bilboko faktoria berrikuntzan daukaguna bezalakoa, eta bertan hain zuzen 4 urteko gradu bat eskaintzen dugu, eta diseinatuta dago, ikasleak ekintzaile bihurtzeko, eta horrela, arazoa konpontzeko. Eta ekintzailetzaren laborategi hauek asko lagundu digute, 1500 ekintzailetik gorako sarea sortzen. Ekosistemaren adibide da, baita ere, gure Bilboko kanposa. Eta bertan, berrikuntza espazio bat sortu dugu, disiplina desberdinetako unibertsitate ikasleak batuz, eta enpresekin harremanetan jarriz gainera, inkubadora bat ere martxan jarri dugu ikaslei laguntzeko nolabait enpresa berriak zuzentzen. Eta beste ekosistema bat sortu dugu baita ere, Dokin proiektua Mondragonen. Hain zuzen ere, proiektu horren bitartez, ekintzailetza babesten dugu, ekintzailetza industriala. Eta gure ekintzaileei ekipamenduak, laborategiak eta teknologia eskaintzen diegu jarduera industrial berriak garatzeko. Harreman estua daukagu enpresekin esan bezala, eta prestakuntzaren, ikerketaren eta transferentziaren bitartez, gure ikaslei hainbat aukera eskaintzen digu, hainbat lan aukera, baina batzutan horrela zaildu egiten da kontua. Gauza da horrela, ekintzailetzaren alde ez duela egiten gehiengoak. Eta ekosistemak sortzeko estrategia, unibertsitatea, administrazioak eta enpresak tartean hartuta, estrategia ona litzateke nolabait konbentzitzeko gure gazteak, eta erakusteko ekintzailetza aukera ona dela etorkizunerako. Eta nola ez, hainbat eta hainbat hobetzeko aukera ditugu, baina nik uste dut estrategia honekin azken urteotan, emaitza honak izan ditugula eta 15 startup sortu izan ditugu urtean, azken 5 urteotan, eta Euskal Unibertsitate Sistemare lideratzen ari gara, Mondragon Unibertsitatean. Uste dut hau lorpen handia dela Mondragon Unibertsitatearentzat, baina benetako exitoa etorriko da startup hauek Euskadirentzako berrikuntza sortzen dutenean. Eskerrik asko. Atxa errektore jauna, mila esker. Please join me in welcoming Mr. Juan José Etxeberria, Rector of the University. Eta orain ongi etorria emango diogu Jose Etxeberriari, Deustuko Unibertsitatetik. Good morning, everyone. Egunon. Egunon guztioi. Ore bat da ekitaldi honetan parte hartzea. Es un honor y un privilegio participar de esta conferencia internacional. Me alegra. Nik uste du guztiok ere pozik gaudela ikusteaz, ikerle handia ditugula gure artean, aditu handiak, mundu guztitik etorritakoak. Guztiok batera ikasteko. Ikusteko zer nolako egiteko duen ekintzailetzak garapen ekonomiko eta sozialean. Gure ekintzailetza honek berrikuntza mantentzen laguntzen du eta aldi berean esan dezakegu laguntzen duela oxigenoa, esfortzua eta erresilientzia hori sustatzen ekintzailetzaren bidetik. Pasaden mendetik, Deustuko Unibertsitatean apustu sendoa egin du ekintzailetzaren alde, berrikuntzaren motorra delako. Eta gure konpromiso hori ikusten dugu ikerketa bide horretan. Inkubazio zentro batan laguntza eman dugu baita ere, inbertsioari laguntza eman diogu Business Agents bitartez, eta ekintza sozialak ere garatu izan ditugu negozioen sorrera sustatzeko. Kolektibo zaurgarriena kontutan hartuta. Guk uste dugu ekintzailetzak ekonomia bultzatzen duela, baina pertsonak eta komunitateak ere eraldatzen ditu. Izan ere aukerak sortzen dira eta gizarte sarea indartzen da. Eta orain arte ikusi izan dugun bezala, lankidetza ezinbestekoa izan da
lan honetan, eta zentzu horretan, kontutan hartu nahi dudana da, ezinbestekoa izan dela 3 unibertsitateen arteko lankidetza 2 hamarkadaz baino gehiago. EHU, Mondragon Unibertsitatea, Deustuko Unibertsitatea. Aliantza honen bitartez, ekintzailetzaren euskal behatokia sortu dugu eta hain zuzen ere pioneroa izan da eta erakusten du zer nolako konpromiso hartu dugun ekosisteman analizi eta promozioarekin. Konferentzia honen eta Winter Schoolen antolaketa horren proba da. Eta erakusten du gainera zenolako esfortzua egin dugun ezagutza sortzeko errealitate enpresarialen aplika daiteken hain zuzen ere. Ekintzailetza zalantzarik gabe hainbat mendetatik izan da ezinbesteko zutabea euskal gizartearen garapenean. Gure herria ekintzaileen sorterri izan da eta bizioarekin eta sakrifizioarekin industriak sortu dituzte, enplegua sortu eta gure ekonomia proiektatu dute gure mugez haratago. Gaur beste inoiz baino gehiago bizirik mantendu behar dugu hori eta ekintzailetza sustatzen jarraitu behar dugu. Erronka berriei egokituz. Aberasgarriak izan daitezela guztiontzako. Honelako topaketak kolaborazio sarea indartzen du. Jakinaz ekintzailetza beharrezkoa dela etorkizun jasangarria eta oparoa edukitzeko. Pues que este encuentro sea para todos un espacio de inspiración. Espero dugu hau guztiontzat dialogorako tarte izatea, hausnarketa berriak sortzea edo horrela mesede egitea gure gizarten ongi egonari. Eskerrik asko. Etxeberria errektore jauna, mila esker. Eta orain gurekin daukagu Jose Ramon Bengoetxea jauna, Euskal Herriko Unibertsitateko errektore jauna. Egunon, GEM Chief Executive Officer, Aldun Nagusia, Bilboko udaleko alkatea atera behar izan da. Industria sustatzeko sailburu ordea, GEM Espainiako behatogiko presidentea, Deustoko Unibertsitateko errektore, Mondragon Unibertsitateko errektore jaunak, Euskadiko GEM zuzendaria, jaun Andreok eta lagunok, ongi etorri Euskal Herriko Unibertsitatean ospatzen den Global Entrepreneurship Conference nazioarteko kongresu honetara. Ikasle eta ikertzaileen artean, ekintzailetzaren kultura sustatzea unibertsitatearen zeregin estrategikoa da. Zeregin horretan, 25 urte baino gehiago daramatzagu Euskal Herriko Unibertsitatean, eta horregatik beso zabalik hartzen dugu 2024-25 Global Report txostena aurkezteko ekitaldi hau. Gurean, Bizkaia aretoan, Euskal Herriko hiri eder eta dinamiko honetan. Unibertsitate zein herri ikuspegitik, gaurko ekitaldian gako eta praktika interesgarriak jasoko ditugu. Oso baliagarri izango direnak, ekintzailetza kultura sendotzeko. A very good morning to you all. On behalf of the University of the... Egunon guztioi. EHUren izenean ongi etorri GEM konferentziara. 2024-2025 GEM txosten globala datu iturri sinesgarrienetariko bat da ekintzailetzaren arloan eta bertan jasotako informazio oso erabilgarria da. Bai unibertsitatearentzat zein bat enpresa eta instituzioarentzat. 50 herrialdetik gorako jendea daukagu kongresu honetan, irakasleak, adituak, ikerlariak eta ongi etorria eman nahi diet. Gure herrialdea eta gure kultura, gure jendea ezagutzen saiatu zuen egonaldian zehar. Eta bueno, jada ikusi duzu gure kulturaren zatitxo bat, gaur irekieran. Eta gure gastronomiaz jasotzeko aukera izan duzu, ezta? Euskarazko hitzgakoa ekintzailetza izango dugu gaurkoan oinarri eta gaur hemen bazaudete jada ekintzaileak zarete nolabait. Eta
Ziurrenik askotan pentsatuko duzue, eta zergatik ez? Horixe da egin behar dugun galdera ekintzailetzan hasteko. Eta kongresu antolatu dutenek ere, galdera hori egin zuten beren buruari, bide batez zorionak antolatzaile guztioi. Gu guztiok hemen parte hartzera bultzatu gaituen izaera horrek, eraman gintuen, bere sasoian, errektoreza gure gain hartzera, gure unibertsitatean. Gure unibertsitatea ekintzailetzarekin konprometituta dago. Eta 25 urtetik gora daramatzagu ekintzailetza sustatzen giza garapen jasangarrian eragina duelako. Horren emaitza modura, esan beharra dugu, estatuko bigarren unibertsitatea garela spin-offen sorreran, unibertsitate publiko zein pribatuen rankingan, eta lidergori mantendu izan dugu 10 urtez baino gehiagoz. 5 inkubazio azpiegitura ditugu, 3 unibertsitate kampusetan, eta espezializazio sektorial ugari ditugu, zientziaren, teknologiaren eta berrikuntzaren beharrizani erantzuteko. Ibilbide luzea egindakoak jada ezagutzaren transferentzian ganera. Jardunaldi honen anfitrioiak izateak erakusten du zer nolako konpromisoa daukan EHUk ekintzailetzarekin. Eta horrek hain zuzen ere toki egokia bihurtzen gaitu ekintzailetzarako. Berrikuntzari esker sortutako startup hoietako asko eta unibertsitate komunitateari esker sortutako askok aitorpena jaso dute izandako eraginagatik. Eragin horrek argi erakusten du euskal gizarteari ekarpen handia egin diola gure instituzioak. Ziur nago, GEM kongresu honek jardunbide interesgarriak ekarriko dituela ekintzailetzarako, bai unibertsitatentzat eta bai hemen gauden erakunde eragile eta parte hartzaileentzat. Gure leloak esaten duen bezala, eman eta zabalzazu. Beraz, inauguratutzat ematen dut, GEM konferentzia 2025 honetan. Bengoetxea errektore jauna, mila esker. We have covered significant ground this morning, don't you? Bueno, goizo honetan gauza interesgarri asko izan ditugu izpide, ezta? Eta orain kaferako atsedenaldia hartzeko momentu heldu da. Kontutan hartun gure hashtaga. Sare sozialetan gauzak partekatuko badituzu eta kafeaz gozatzeko, eskailerak igo besterik ez duzu egin behar. 11:10 berriro hemen egon mesedez. Eskerrik asko.
Kaixo berriro. Bueno, jarraituko dugu aurrera, orain mainguru bat daukagu. Munduaren eraldaketa honi buruz hitz egingo dugu. Eta hain zuzen ere, adibide bezala funtzionatuko duten pertsona batzuk edukiko ditugu. Gauza interesgarriak entzungo ditugu, arrakastak eta porrotak, edo emakumearen papera, baita ere ekintzailetzaren munduan, finantzaketa lortzeko erraztasunak, eta jasangarritasun eta ikasketari buruz, eta baita nolako konpromisoak dauden ere ingurune eta gizarte mailako eraginaz, eta horretarako Borja Cabezon daukagu, bera mahaiburu izango da, eta gero izlarien artean Amaia Rodríguez edukiko dugu, Gravity Waveko CEO-a dena. Bera lanean ari da Cartier fundazioarentzat ikerketak egiten ari da, ikasketari buruz, gero Javier Díaz edukiko dugu, Magic Metaleko CEO-a, bera. Enpresa honetan fabrikazio aditiboa egiten dute, Euskal Herriko industriaren etorkizuna errepresentatzen du, ondoren Handi Aguilar edukiko dugu, osasun digitalari buruz eta emakume ekintzailei buruz hitz egiteko, diagnostiko dermatojoari buruzko aditua da, mesedez txalo bat pertsona hauentzat. Hola, buenos días, good morning. Egunon. I am happy we meet. Poz handia da niretzat, mainguru honetan egotea, hemen nireken daudenek frogatzen dute, ekintzailetza hainbat faktore biltzen dituela, eta eskerrik asko, Amaia eta Javier eta Handiri ere bai. Eskerrik asko entzulei ere, hitzordunetara etortzeagatik. Ezer baino lehenago, zuen burua aurkeztu eta zuen enpresaren jarduera hitz egitea eskatuko nizueke. Eguerdion, entzuten didazue, mesedez? Well, I'm Amaia Rodríguez. Barkatu arazoak daude mikrofonoekin. Also collect the plastic waste. And we have created a waste management system where we put containers in every fishing port, and all this plastic we are trying to create recycled raw materials for different applications. Material berziklagarriak sortzen ditugu, hainbat aplikaziotarako, baita diseinurako materialak ere, 7.000 personatik gora dauzkagu, Grezia, Italia, Egipto eta Espainian, eta Tunisiara eta Marokora ere edatu nahi dugu. Beraz, Mediterraneo itsasoaren inguruan gaude, IGG-rekin lan egiten dugu, erronka handiak dauzkagu, lehen gaiak edukitzeko, industriarako. Berez, itsasoetako plastikoa birziklatu nahi dugu, eta noski hau erronka handia da, ez daukalako teknologia nahikorik, arrantzako sareak ere birziklatu nahi ditugu, baita parailuak ere, mehatxu handia delako itsasoetarako, horretarako, hondakinen kudeaketarako sistema bat ipini dugu martxan. Barkatu, baina soinua oso txarra da. Metal imprimaketan lan egiten dugu, hainbat zerbitzu ematen ditugu.
instalazio barri bat sortu dugu, Bilboko aireportutik gertu. Espainian dagoen mota honetako enpresarik handiena gara, 17 langile gara, erdia ingenieriak dira eta gainontzekoak tituludun teknikoak, eta personal teknikoa daukagu nagusiki, joan den urtean, 1,7 milioi euroko salmentak izan genituen, uneko 40 esportaziorako, bai Europara eta bai kanpora ere, eta gure prozesuen produktibitatea handitu nahi dugu, industria desberdinetara iristeko, ez bakarrik aeroespazialera eta medikuntzara, industria mota gehiagotara ere iritsi nahi dugu, eta ikusi nahi dugu nola demokratizatu daitezkeen teknologia hauek, material hauen erabileraren inpaktua gutxitzeko eta fabrikazio praktikoak hobetu nahi ditugu. Ni handi naiz, Mexikotik nator, baina Espainian bizi naiz, Bilbon 10 urte daramatzat, eta Legit Health enpresa honetan dermatologiaren alorrean dagoen arazo bati egiten diogu aurre, adimen artifizialan oinarritutako dispositibo bat atera dugu, azalaren 300 patologiatik gora aztertzeko, Europako herrialde askotan gaude, 30 langile gara, eta espero dugu estatu batuetara ere iritsi alizatea, aurten urtearen bukaerarako, eta hain zuzen ere guk ere nahi dugu, dermatologiaren alorreko osasun arreta, hobetzea eta demokratizatzea, badirelako diagnostiko asko berandu egiten direnak edo gaizki egiten direnak, batez ere minbiziarekin zerikusia duen neurrian. Aurkezpenak egin eta gero, zatirik personalarena sartu nahiko nuke. Txostenaren datuek esaten digute, porrota izateko beldurra handitu egin dela. Eta batzuetan, beldur horrek jende askori eragozten di aurrera pausoak ematea. Zein izan da zuen esperientzia eta zer pentsatzen duzu horri buruz? Maia? Mikrofonak ez du ondo funtzionatzen. 5 urtetik gora daramat. Mainly Jendeari ez zaio gustatzen behar bada gure artean arriskuak onartzea eta behar bada, ni naiz bakarretako bat bide honetan sartu dena, eta beraz, hau erronka handia da, ekintzaile bihurtu alizatea, baina badira beste baliabide asko ere, gobernua eskuratzen dizkigunak, sektore pribatuaren esku, eta nik oso esperientzia ona eduki dut egia esateko. Lanean nago, ni baino jende gazteagoarekin, ez nago bakarrik, eta hori oso interesgarria da bidaia hau egin alizateko. Arazo guztiak gaindituz. Hala eta guztiz ere bai esango nuke, kultura aldaketa baten aurrean gaudela eta erronka guztiz berriaren aurrean. Horregatik behar da aldatu beharko genituzke hezkuntza sistemaren planteamenduak. Eusko Jaurlaritza egiten ari da, edo bide horretan sartua dago, eta nik uste dut bide horretatik joan beharra dago. Jendeak pentsatu dezan, edo zer gauza egin dezakeela, eta orduan errazago izango da. Eskerrik asko, Maia. Ez dakit besteok zerbait esan nahi duzuen. Bai, ni ITB Aironen egon nintzen lanean, sektore aerospazialean. Ez nuen uste, enpresa bat montatuko nuenik, baina halako batean. Ikusi nuen aukera bat on zitekela, eta aurrera jarraitu nuen. Zuk esan bezala, hemen, Euskal Herrian,
babes handia lortzen duzu horretarako, eta hasi ginen galdetzen, ea, zerbait arrazoizkoa izan zitekeen, eta babes handia jaso genuen, mentoretza handia, finantzaketa ere bai, eta, arriskuak egon badaude, baina erakundek babes ematen badizute, bide horretan hasteko, kudeatu daiteke, hori ideia honak baldin badituzu, bide lagun honak baldin badituzu, eta enpresa bat sortzeko behar dena baldin badukazu. Ados nago zurekin eta Maiarekin. Aldatu behar dugu hezkuntza sistema. Porroterako beldurra oso handia izaten delako, eta gure bizitzako aro guztietan dago. Gure bizitzaren ezaugarri bat da, beti ukitzen dugu beldurra, zerbait martxan jartzeko, enpresa bat, edo bikotekide bat eukitzeko, edo bikotekiderekin bizitzeko. Adibidez, hor daukazu Silicon Valleyren kasua, porrot egiten baldin baduzu, esperientzia hori baduzu, lortu duzu esperientzia bat, azkenik positiboa izango dena zuretzat. Eta kasu honetan, batzuetan etsai bat sortzen diogu gure buruari, porrot egiten dugunean lagundu behar diogu jendeari ulertzen, porrotak balio duela beti ere esperientzia bezala. Beste zein faktorek euki dezakete eragina ikasketan, zuk aipatuko zenituzke beste oztoporen batzuk? Zera esan nahi dut? Finantzaketarako sarbidea oso garrantzitsua da. Baina hori alde guztietan berdin da. Hemen, Europan edo Espainian konkretuki, nik uste dut prozesuak bizkorragoak izan zitezkeela. Laguntza publikoak lortu ditzakezu, baina horretarako noski bezeroak behar dituzu. Zure produktua sartuta eduki behar duzu merkatuan, baita inbertsore pribatuak lortu alizateko ere, baina bezeroak eduki alizateko, eta zure produktua merkatuan jaurtitzeko inbertsio bat egin behar duzu, produktu hori garatzeko. Eta hori arazo larria da. Eukidi behar duzulako, lehendabizi, bezero zorro hori bertsioak lortzeko, baina prozesu hori aldatu beharko litzateke. Merkatuen beste evoluzio bat eduki beharko genuke, eta evoluzio hori gabe, ez duzu inoiz lortuko finantziazioa. Behar bada gurpil zoro bat da, iza daukagu, oso lagungarria da, baina, hori da hain zuzen aldatu beharko genukeena, enpresa bat sortzeko orduan. Nire ikuspuntutik, enpresa bat martxan jarri nahi duzu, zuk ezagutzen duzu zerbait, zure ideiari buruz, baina ezi bat aurkitzen duzu, arrakasta aurkitzeko, gauza asko dakizkizula nagusiki. Ordan, ekosistemak proposatu edo azpimarratu beharko lukeen gauza bat zera da. Kontuan izan behar dituzun gai guztietan zeure burua prestatzeko beharra daukazula. Marketinean, gauzak nola egin ahalik eta hobekien, sare lana, edo enpresarik egokienak edo bazkiderik egokienak nola aukeratu, estrategia operatiboa. Hainbat gai daude, baliogarri izan daitezkenak jendeak sentitzen duen beldurra gutxitzeko. Ikusten baduzu zer egin dezakezun, eta ez bakarrik nola hobetu zure produktua, beste hainbat alderdi ere izan behar dira kontuan enpresa batean. Ikusi behar da, administrazioak ere nola lagundu dezakeen, finantzaketaz pentsatzen dugu beti, eman dirua eta horrela lortuko dutira arrakasta. Eta orduan gauza komplikatu egiten dira, zeren administrazioek noski gauzak erosi ditzakete, produktuak eta zerbitzuak. Ekosistema bat sortu behar dugu,
administrazio publikoak babesa eman diezaien enpresa txikiei ideia berritzaileak aurrera ateratzeko. Bertako administrazioak guan sinesten ezpadu ere, behar bada saiatu beharko ginateke korporazio handi baten gana iristen. Planteamendu aldatuz, nik uste dut bide asko daudela startupei babesa emateko eta proiektu hoiei prozesu desberdinetan zehar laguntzeko. Hasteko eta behin, ideia bat daukazu, nik ideia hori garatu nahi dut, finantzaketa behar dut, gero beste fase batzuetara pasatu behar duzu. Horan, zehazki zer egin behar da, hori da zehaztu beharko litzatekeena eta argitu beharko litzatekeena. Baina ez da planteamendu bakarra, beste gauza asko ere izan beharko lirateke kontuan. Txosten globalaren beste konklusioetako bat, zera da, diferentzia dagoela gizon eta emakumeen artean finantzaketa lortzeko orduan. Zer iruditzen zaizu zuei? Bueno, oso galdera zaila da erantzuteko. Nik ez dut arazo hori eduki, pertsonalki ez. Finantzaketa berme bat badaukagulako, baina beste ekintzaile emakume batzuen historia ezagutzen dut, eta egon da baita ere, olako arazoak izan dako emakumerik. Inbertitzaile batek, gizona baldin bada eta jakin nahi baldin badu ze hazkunde potentzailea duen, bueno, emakume baldin bada gauzak aldatu egiten dira erabat. Nik uste dut inbertsore askok heldu nahi dutela emakumeek egintzaileen gana ere bai, baina esaten dizute, bueno, ez dizute esaten inbertitu nahi dut zuregan emakumea zarelako, ez da horrela, konpainia batean, enpresa batean egiten dute inbertsioa, emakume izatea ez da ezaren beremea. Baina nik enpresa bat sortu dut, orduan inbertitu enpresa horren hazkunde potentzialean. Zerbait esan nahi baduzu? Nik ez dut inolako oztoporik ikusi erakunden aldetik, nik noski olako erronda bat ez dut pasatu behar izan. Azken 5 urte hauetan, gai askotan ikusi dut, finantzaketarako bide osagarriak eman direla, eta behar bada, inbertsio erronda hauekin, behar bada, gabeziaren bat egongo da, baina espero dut hori aldatu egingo dela etorkizunean. Nire esperientzia ere ona izan da, finantzaketa lortu dugu, eta nahi genituen inbertsioak ere bai, baina konfiantza falta dago emakumearengan. Eta hori, benetan oraindik gertatzen ari den zerbait da. Badago adibide bat, nik askotan aipatzen dudana. Emakume batek edo gizon batek lan bat bilatzen dutenean, gizonak normalean onartzen dute beraien baldintzen 20% betetzen direnen, emakumearen kasean 80% bakarrik dira. Oda, existitzen ez den zerbait bultzatzen nahi duzunean emakumeek konfiantza falta edukitzen dugu. Nola lortu beren buruan sineste duten emakumeak egotea? Hemen lehenago aipatu den zerbait, aipatuko nuke berriro, hau da, arrakasta daukaten emakume ekintzaileen esperientziak ezagutu behar ditugula. Emakumeanak esan nahi du, bueno, nik ere mulde aldatu nahi dut, nola bultzatu historio horiek, kontakizun horiek, mundua eraldatu nahi duten emakumeak. Olako emakumeak ezagututa, neskek ere nahiko dute ekintzaile bihurtu, noizbait. Nik hainbat inbertsore angel ezagutu ditut, eta horietatik bakar bat ere etzen emakumezkoa. Business angel bakar bat ere etzen emakumea. Eta etzegon beste inor ni bezalakorik ez nuen ikusi inor mailan erabakiak hartzen.
Eta horrek nolabait larderiatu, beldurtu egiten zaitu. Kontua ez da bakarrik dirua ematea emakumei, finantzaketa behar dutelako, edo finantzaketaren uneko 80 emakumeen gana iristea edo ez, baizik eta emakumeak txertatu, erabakiak hartzen dituzten mailetan. Emakumeek ere erabaki dezaten diruarekin zer egiten den. Emakumeek gehiago jasangarritasunean inbertitzen dute. Ez die bakarrik ajola diruak, baizik eta enpresa batek sortuko duen balioari ere begiratzen diote. Non behar ditugu beraz emakumeak, ez bakarrik ekintzailetzan, baina baita inbertsioen munduan ere bai. Emakumeek enpresa buru ere izan behar dute. Sektore askotan aldela, baina beldur naiz, hau ez dela gertatzen ari, leku askotan. Jarraituko dugu aurrera, ekosistemari buruz hizketan, txostaneko datuek esaten digute, oraindik bide luzeak gelditzen zaigula egiteko, babes falta dagoelako, ekintzailetzarako. Zer dibitzen zaizue, Javier? Bueno, guk hori ez dugu sumatu, nik uste du, sortea izan dugula Berton gaudelako Bilbon, Bizkaian gaude gainera, Euskal Herrian, eta gobernu zentralaren babesa ere izan dugu, baina arazoak egon badaude. Eta azkenean, saiatzen dira prestakuntza hobea eskaintzen zuri, eta saiatzen gara inbertsioak egiten ez zuzenean lanpostuak finantzatzen. Babesa ematea da kontua, ez da, enpresen sorrerarako. Nik esango nuke, hemen ikusi ohi dugun zerbait dela. Zuk beste zerbait gehitzeik? Bai, baliabide falta ere egon badago, hemen. Nik uste dut egungo egoeran eta hauze da adibiderik egokian nietzat, erakus dezakegulako nola egin daitezken gauzak eta nola sor ditzakegun ekosistema hauak jendak ekintzaia izan nahi duen erako. Azken finean baliabide egokiak hemen ditugu startupak arrakastatsuak izateko, baina beste behin kontuan hartu behar dugu startupak oso desberdinak direla beste enpresa batzuen aldean. Eta zerbait berria egitekotan ari gara, horrek denbora eskatzen du, beraz. Nola jorra dezakegu berrikuntzetan, nola alda dezakegu mundu, baina beste mundu batera. Fiskalizazioaren bitartez esate baterako izan ere oso garesti da langilea kontratatzea eta hala ere lanpostuak sortzen ari gara zuek 17 zarete enpresan gu 13. Eta hazten jarraituko dugu, baina guretzat oso zaila da pertsona berriak kontratatzea. Askotan, buelta asko ematen diogu kontratazioari, norbait kontratatu aurretik oso zaila delako eta ez dakigulako datorren urtean zer gertatuko den. Egoera ez da egonkorra eta badakigu 3-4 urtetan fakturazioa bikoiztu edo hirukoiztu dezakegula edo ez. Ezin dugu jakin. Beraz, nola jardun dezakegunen aurrean? Zer gertatzen da ni dirurik irabazten ez badut? Zergarik ez ordaindu? Hori aplika dezakete, ni aberatzan azenerako, orduan ordainduko ditu zergak. Baina bestela honek ez du inongo zentzurik. Eta azken finean esan dugu hau oso oztopo handia dela martxan jartzeko enpresa bat. Jendeak ikusten du ekintzaile modura sufritzen dugula, baina honek bakarrik dauka zentzua, handia zarenean, enpresa handia zarenean eta salmenta asko dituzunean. Beraz, sistema berplanteatu beharra dago gauzak errazteko. Eta gure ideia planteatzeko eta horrekin aurrera egin ahal izateko. Era bat ados nago. Bilbon eta oro har Euskal Herrian neurri asko den, ni Mexikokoa naiz, baina nik hemen geratzea erabaki nuen, ikusi nuelako hemen bazegoela potentzial handia, enpresa sortzeko laguntza lortu nahi nuenean. Beraz, nik uste dut enpresa guztiak hemen balio handikoa direla. Eta zer egin behar dugu orain? Ikusgarritasun handiagoa eman. Izan ere, ekintzaile modura, Madrilgo, Valentziako zenbeste toki batzutako ekintzaileak ezagutu ditut, eta ez dut ezagutzen hemen dutun potentziala. Eta Bilboko edo Euskal Herriko jendak oro har ere ez daki zen bateko laguntza eman alzaien hemen, eta jendak joan egiten da.
talentua joan egiten da. Eta enpresak irekitzen dituzte beste toki batzuetan, baina hemen babes handia dugu. Eta nik esango nuke burokraziaren kontua ere oztopo garrantzitsua dela, ez da, enpresa bat martxan jartzeko momentuan. Zerga pizgarrien kontu hori, nik uste hori modu bikaina dela nolabait, zerbait egiten hasteko, izan ere enpresa bat martxan jartzen denean, hori bezalako neurriak behar ditugu. Oso garrantzitsua da, enpresa hastea, negozio hastea. Eta nolabait lortu behar dugu jendeak ikustea, balioa ematen diogula, inbertitzen duten diruagatik. Talentua sortzen ari gara azken finean. Eta gobernua zertzu horretan babesten gaitu bai. Eta hori oso erabilgarria da laguntza, hori gabe arazoak izango genituzke. Baina, hala ere, oztopo asko aurkitzen ditugu bide horretan, eta burokrazia da muga horietako bat. Simplifikatu egin beharko litzateke. Eta bukatzeko, gurekin parteka ditzakezue, zuen ametsak, nola ikusten duzu etorkizuna? Gure ametsak, ni nire enpresaz ari naiz, Legit Health. Esperientzia pertsonal batetatik sortu nuen ni, paziente batekin lanean ari nintzen, eta patologia batzukin urte batzu zeramatzan, eta nire ametsa gure teknologia mundu guztiarentzako eskuragarri egotea. Edonork, arreta dermatologikoa jasotzen duenean, Legit Healthen bitartez egin dezala. Guretzat, esango nuke gure ametsa dela ikustean nola az gaitezkeen are gehiago, nola lehia gaitezken Txinaren aurka esate baterako eta gainerako herrialde Europarren aurka. Eta hori egin nahi dugu bai, baina nahikoa eta jasangarriak izateko moduan etorkizunera begira. Beraz, benetan biziraungo duen zerbait sortzea da gure helburua. Nik 2 amets ditut. Asko, baina gaur 2 bakarri partekatuko ditut. Bata da, Gravity Wave mundu mailan ezaguna egitea, ez dakit lortuko dugun ala ez. Eta ez dakit munduko beste enpresa batzuekin kolaboratu ahalko dugun edo ez, baina azken helburua izango da ozeanoetan plastikoek sortutako kutsadura desagerraraztea. Beste ametsa da erreferente bihurtzea. Nahi duguna da aurrek ekintzaile izaterekin ametsa egitea mundu aldatzeko, izan ere, gure helburua ez dakizen 1.000 milioi euro fakturatzea. Baizik eta, ozeanoan dauden plastikoek eraginda kutsadura desagerraraztea. Horixe da gure helburua. Eta balio handia sortzen ari gara komunitatearentzat, gizartearentzat. Eta nire burua errepikatu dut, baina nik uste dut mundua alda daitekela startupak sortuz, eta hori da zuzen ere gure ametsa. Jendeak nahi esan dezan Gravity Wavek mundu egiteko saiakera egin zuen, eta jende animatza gauza bera egitera. Ezer ez, plazer handi izan da zuek entzutea, zuen ametsak ezagutzea. Nik uste dut solasaldi bikaina izan dela, beharrezkoak zarete, eta beraz, ezer ez, eskerrik asko zuen hitzengatik, eta hori zen guztia. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko guztioi, zuen ikuspegia gurekin partekatzeagatik. Ekintzailetzaren ekosistemek mundua eraldatzen dute, komunitateak alduntzen dituzte, eta berrikuntza ere dakarte. Eta goizeko saio honi amaiera emateko, goazen ekosistemez hitz egitera, mundua eraldatzeko ekosistemez eta goazen hemen txosten global hori aztertzera,
Eta horretarako moderatzaile gisa daukagu Summers jauna, zuzendari exekutiboa, eta panelista modura Ana Fernández Labiada, Kantabriako Unibertsitateko irakaslea, eta GEM Espainiako zuzendari exekutiboa Alicia Corduras, GEM NESeko koordinatzailea, mundu mailan, eta Saudi Arabian Ehud Menipaz, Ben Gurion Unibertsitateko irakasle emeritoa, eta GEM Israeleko langilea, eta Jeffrey Say, GEM USA-etik. Beraz, txalo bero bat beraiei. Please wait a minute, they are microphoning. Okay, thank you. Yes, Ionescu Summers, I'll give you the floor. Thank you. Hello, I hope it's working. Is it working? Yes. Well, thank you for your patience. Eskerrik asko guztioi zuen pazientziagatik. Bueno, mikrofonoa jartzen ari ginen. Niretzat plazerra da, hemen, egoteko aukera izatea. Ekintzailetzaren ekosistemen inguruan hausnartzen. Gure aditu batzuk, jemekoak hementxe ditugu eserita, eta beraiekin txostenaren ondorioak komentatuko ditugu. Ikuspegi desberdinak. Hementxe daukagu Jem Israel, Jem Estatu Batuak.
Saudi Arabia representatzen duen jentea daukagu berton, Alibiako duraz daukagu hemen, eta berak ere hain zuzen ere, Saudi Arabiako ikuspegia hitz egin ahalko digu. Txostenan oso ondorio interesgarriak ikusi ditugu Saudi Arabiaren inguruan, Baina, adierazi nahi dizuegu, txosten globala zaratago, hainbat eta hainbat datu nazional ditugula. Gure ekipo nazionalak hoiek aztertzen ari dira, eta txosten globala igorri orduko aztertu egin ditugu. Steve ikusiko duzue, berton goizean aritu dena hitz egiten, eta galdera bat egingo diot oso azkarra, Stevie. Gogorarazteko mezuetako batzuk. Galdera da. Ekintzailetzaren errealitatea erabaki hartu dugu, azpititulo modura, baina segaitik uste duzu errealitatea islatzen duela, txosten honek. Oso ondo gonda, gazten ametsak ezagutzea, bizioak, eta bar. Nik ekintzaile gazteak direla esan dezaket, ia guztia direlako gazteak nirekin alderatuta. Baina oso garrantzitsua da baita, kontuan izatea, gure politikak ebidentzian oinarritu behar direla. Eta behin eta berriro diot, Jemek ebidentziarekin duela zerikusiak, oinarriekin. Eta ziurrenik ez dugu gogorarazi beharko mezua zein den lehen komentatu dudalako, baina aukera baldin badut hori egiteko egingo dut. Az gaitezke, Eihud, Jemekin daramazu hasieratik eta zure ikuspegia ezagutu nahiko nuke. Nola ikusten duzu txosten hau? Mezuak entzun dituzu, ziurrenik txostena berrikusi duzu, laburpen exekutiboa ere bai, erreferentzia batzurik ematerik bai, Israelgo Gem esperientziari buruz? Hogeita 6 urteko esperientzia daukagu Jemekin eta erabili duzun hitz hori perspektiba oso erabilgarria da izan ere, nik esan dezake nolakoa zen lehen. Eta galdera erantzun aurretik, 60 segundo eskaini nahi ditut zerbaiten inguruan aritzeko. Jemeko parte izatera gonbidatu nindutenean hasiera batean zegoen Andra bat, asko maite genuena, Elena doktorea, eta nire bulegora torri zen. Eta esan zidan, dirua nahi dugu Jem erabatzeko. Zer da Jem? Uste dut neguan izan zela, abenduan Loganen aeropuertora joan nintzen, eta University Collegera joan nintzen, benetan bidaia horrorosoa izan zen, elurrez beteta, etzegoen ostorik zuaitzetan, eta pentsatu nuen, ez naiz onaino etorri ezer ez egiteko, eta gero Pumpsin Collegera joan nintzen. Eta Bill Bybrave-ekin egon nintzen, bere barrea, bere berotasun hori, eta Jeffek komentatu dena gaur goizan, ez da bere ikuspegia. Benetan, engantzatu ninduten. Eta esan nuen, Jemen parte izango naiz, eta esfortzu handi hau egingo dut. Eta nire ikuspegia emango dizuet. Stevek 2 gauza aipatzen zituen. Hurbil geratzen zaizkidanak. Azken diapositiban, komentatu izan duzu, biztanleriaren arabera modelatutako kurba dagoela. Eta frantsesez esaten zuen, gauzak ez direla gehiegi aldatu, irizpide horren arabera. Beraz, galdera ditzateke. Eta nik honekin laburbilduko nuke guztia. Adimen artifiziala leku guztietan da, ja da.
Milaka eta milaka ikasleirekin hitz egin dut azken urteotan, eta 95 gutxi gora bera jada adimen artifiziala erabiltzen dute ChatGPT eta beste aplikazio batzuen bitartez, beraz, zentzu horretan atxeratu dagoaz nolabait. Eta hau nola enkajatzen dugu gure ikuspegi horretan. Hemen arazoa konpontzaz ari gara, ezta? Eta hemen bi dimentsio de bata da efizientzia, arazoa konpontzeko, eta beste da eraginkortasuna. Definizioz, eraginkortasuna da egoki dena egitea, eta efizientzia da gauzak behar bezala egitea. Bueno, adimen artifiziala efizientzia arduratu da. Eta hori lor daiteke, aplikazio guztiak erabiliz. Hori azken finean, hornidura kate hobeak lortuta egin dezakegu. Eta orain, eraginkortasunean zentratu nahi du, gauzak ondo egiteaz, kreatibitatea sortzeaz ari gara. Eta ziurrenik komunikazioa ere zentzu horretan ezinbesteko izango da. Eta kontua da, ekintzaile modura gauza egokiak egin behar ditugula. Beraz, adimen artifizialekin gure paradigma pixka bat aldatzen da. Alicia, bi ikuspegi eman aldituzu behar bada. Alde batetik oso interesgarria da, kontutan izatea ez dugula izan behar, ingreso handiko, toki bat, ekintzaile izateko. Eta, grafiko honek hain zuzen ere, erakusten du urte honetan zehar zen bilakaera izan dugun. Lehen, posturik altunetan zeuden herrialdeak hainbat gauzatan, fijatu bar ziren. Eta behar bada eman dezakezu perspektibaren bat erakusteko nola, segatik ari garen modu honetara, aurrera egiten. Dakizun bezala, Yemen nago hasieratik, Ehud bezala ze, eta ikusi dugu panorama asko aldatu dela, ikuspegi regionaletik. Hasieran, komunitate akademikoari oso zaila egiten zitzaion, garapen bidean dauden herrialdeetan, adimen artifizialaren maila hau aitortzea. Baina, kontua da honek erakusten digula zein den egoera herrialde desberdinetan. Edo zein negozio, edo jarduera mota alda dezake horrek. Eta guazi ginenean, estatu batuak zen erdigunean. Etzegoen parterik altuenean. Enpresen kalitate zen berdina. Ertututik horrean mundu asko aldatu da. Orain esate baterako, ekialde ertaineko herrialdeak bikaina dira. Estifen estadistikak ikusi ditugu. Zergatik herrialde hauek eraldaketa lan handia egiten ari dira. Negozio mota dibertsifikatu nahi dute horren dependienteak ez izateko petrolaren industriengandik. Eta, horrela, biztanleriari mezu potentea bidali diote. Ekintzaia behar ditugu, baina benetakoak. Eta planak garatuko ditugu hori errealitate bihurtzeko. Ikusi izan dugu, txosten hauek, hasi ginenean 2016 inguruan, ikusi dugu nola herrialde hauek, nola egin duten aurrera, klasifikazio mailan, negozioen kalitatean, eta guzti horietan. Zer gertatu da estatu batuetan? Estatu batuetan, gutxi gora bera, jarraitu izan dute aurreratuenak izaten ekintzailetzaren arloan. Eta zer gertatzen da Europan?
Bueno, Europan eremu grisa da, eta sentitzen dut. Baina ikusi dugu, hemen ekintzaile berriak daudela, eta berriak. Eta honek azken finean guzti honez zerikusia du hezkuntza sistemarekin. Hezkuntza gakoa izan da, Amaiak esan digun bezalaxe. Eta hezkuntza sistema aldatzen ez badugu, beldurtu egingo ditugu pertsonak. Porroteraren beldurraz ari gara. Jendeak porroteari beldurra dion bezalaxe ezagutzen ez duen horretara, eta ez gara mezu baikorrak ematen ari ekintzailetzaren inguruan. Pertsonak formatzen ez baditugu finantzarloan kontutan izan da hori ere ezinbestekoa dela, eta hori da gertatzen ari dena Europan. Eremu gris batzuk daude. Eta gure mailak 6%, 9%koak gara. Dinamismo handiagoa behar dugu, batez ere hezkuntza sisteman, eta 25 urte daramatzagu hori esaten, horretaz ohartarazten. Hezkuntzak lider izan behar du. Pertsonek baikortasun hori senti dezaten, entusiasmoa senti dezaten. Azkenik, Asian tradizio handia dago, dinamismo tradizio handia, merkataritzan, berrikuntzan, Taiwan, Hego Korea, Japonia. Herrialde horiek guztiak berritzaileak izan dira. Eta behar ditugu Europan. Pandemian zer ikusi dugu? Zenbat baliabide behar izan ditugun eta behar ditugun oraindik ere. Kultura desberdina da, oso langilea dira, lan handi egiten dute, pertsistentea dira. Eta, oso tasa ona dituzte. Suposatzen dut iraganean, Estatu Batuak egon direla rankingeko posturik altuenetan. Eta orain ze ikusten dugu. Kontu aldatzen ari dela. Aliziak esan beharreko entzun dugu, ez da? Eta ziurgabetasun garai batean erari gara sartzen. Eta Estatu Batuen kasuan, taldea prestatu dugu txosten bat egiteko berehala. Uste dut 2 aste barru edo aterako dela txosten hori Estatu Batuetakoa. Eta beraz suposatzen dut jada berrikusi ditugula datuak. Eta ze mezu ateratzen dituzu hortik ekosistemaren inguruan? Estatu Batuetako ekintzailetzaren inguruan. Zein mezu dituzu? Hau da nire momentua. Eta funtzionatzen honek. Ea mikroarekin laguntza behar du hemendik eta. Ene isildu naute. Lehen izan duzu, txosten orokorraz ari zinenean, 160.000 gora, 12.000 milioi datu baino gehiago ditugu. Estatu Batuetan ikusten ari garen horretan sartu aurretik, kontrako perspektiba hartu behar dugu kontutan eta pentsatu behar dugu non egongo ginateken orain bertan. Datu longitudinalik izango ez bagenituen. Eta hemen ikusten dugu herrialde bakoitza zer egin beharko lukeen, ekosistema batek nolako itxura izan beharko zukeen, eta nik uste oso garrantzitsua dela zergatik.
Askotan, esan izan da Erhurt eta Liziak esan dute, ez da, konparatiba batzu daudela, estatu batuetan, zelako aldea dagoen, munduko eskualde desberdinen aldean, eta gutxienez konparatiba hauek egiten ditugu. Eta behar bat ez dugu argi ikusiko. Eta behar bada urtebetan ez dugu aldaketarik ikusiko metriketan. Eta hainbat eta hainbat datu ditugula kontutan hartuta, 25 urtekoak, konpara gaitezke beste antzeko egoerekin, beste diru-sarrera batzuekin, nik uste dut hori garrantzitsua dela, eta berriro ere estatu batuetara bueltatzen bagara. Ondorioetako batzuk, aztertuta, esan dezakegu Yemen datuak, 12.000 milioi datu ditugola kontan hartunda, hitzekin gerezak hemen datorren urtera arte, Eta esango dira zuen mesedez, ez egin hori, baina saiatuko naiz laburbiltzen ondorio batzuekin. Lehen aldiz, 18tik 24 urtera bitarteko taldea da buruan. TNA jardueretan. Eta esan bezala, badirudi estatu batuetan, ez daukagula beldurrik porrot egiteko. Baina hortxe goaz eta egunero egiten dugu porrot, Eta, gure seme-alabak dira ekintzailerik gazteenak behar bada, serioegi hartu dute hau. Enpresak asko daudelako irekitzen, baina inoiz baino enpresa gehiago ixten erari dira. Eta hori zedain zuzen nire beldurretako bat ekintzaile modura. Jendeari esaten ari gara, edo behintzat ematen ari garen mesua da, porrot egitea posible dela, baina ez dugu egiten. Porrot egin dezakegu, baina lanak egin baditugu, saiatu bagara, gogor lan egin badugu. Beraz, hori daukagu alde batetik, eta gero beste zerbait aurkitu duguna eta oso interesgarria dena, eta ziur nago, azken finean, egun hauetan zehar aipatuko dela. Adimen artifiziala. Zer ikusten ari gara adimen artifizialarekin? Startupak adimen artifizialarekin jaiotzen dira. Eta, behar bada horrela, konpetitu dezakegu gainerako enpresekin. Az dezakegu negozio bat 5 langilerekin, eta gero badirudi ez dakiz zenbat langile ditugula, baina kontua da adimen artifiziala erabiltzen ikasi dugula, besterik ez. Eta hori azken finean, apasionantea da, nolabait esatearren, ez da? Eta horrek zer esan nahi du? Teknologia bezarkatu behar dugu, eta jakin behar dugu enpresa txikinek zer egingo duten. Bestela, akabo gurea. Eta nik esango nuke kezka bat egon badagoela. Ekintzaileek badakite negoziorako erabiltzen adimen artifiziala. Aurreko batean egon nintzen enpresa handi bateko zeoarekin hitz egiten, orain bertan jubilatu dena. Abiasarieko enpresa garrantzitsu bada. Ni bitan egon nintzen hain zuzen ere. Eta galdetu nien adimen artifizialaren implikazio ez. Ez dut esango nor zen, Baina, ez zidan oso erantzun konbintzentea eman. Beraz, nik uste ez direla ekintzaileak bakarrik. Enpresa komunitatea bere horretan ez da erakusten ari bizio handi bat. Beste obserbaziorik daukazu? Datuen interpretazioa zailtzen duen zerbait. Adimen artifizialen inguruko galdera hauek egiten ditugunean, askotan, erantzuna izan da ez dakigula. Enpresa askok ez dakiten nola erantzun adimen artifizialen inguruko galderei. Eta horrek ematen du beldurra, kontu ez da datuak zailak direla interpretatzen, baizik eta kezkarazten gaituztela, ez da? Karrera osoan zehar, ni irakaslea izan naiz.
Prestakuntza klabe da. Unibertsitatean gaudena eta kalean gaudenean. Eta kasu honetan gauza bera. Adimen artifiziala lan egiteko modua aldatzen ari da. Eta prest ez bagaude atzean geratuko gara, beraz, az gaitezen jada pentsatzen, oraindik hasita. Az gaitezen zerbait egiten. Eta behar bada, hoberena da, pentsatzen jartzea, feedbacka, azkar jasotzen dugunean, ekiteko margen handiagoa daukagula, eta pertsona batek edo gehiagok esan didate ikerketa ideia dituztela adimen artifizialaren inguruan, eta uste dute gauza beste modu batera egin daitezkela. Baina, adimen artifizialak askotan ez du zerikusirik ekintzailetzarekin. Jendea egon badago horretan lan egiten. Bueno, beste erronda bat egingo dut. Zein aldaketa estruktural uste duzu dela urgenteena mundu mailan ekintzailetza hobetzeko? Stevek hezkuntzaren konponentea aipatu du, ezta? Baina Israeleko esperientziatik abiatuz zer esango zenukezuk? Galdera ona. Eta zabalago utziko du galdera. Nik uste dut, erantzun eman aurretik, Stevek aipatutako akarri behar dudala gogora. Porrotaren beldur gara. Beste galdera bat egin beharko litzateke. Izan ere, ekosistemak eta aldaketa estrukturalek egon behar dute hor, baina porrotarako beldurra hortxe dago, ikertu behar dugu, aztertu behar dugu. Benetan, ez daukagu beldurrik eduki behar, beldurraren beldurra besterik ez dugu eduki behar. Lehen gazte batzuk hitz egin dute, eta nire biloben adina aukiko dute, ikuspegi interesgarri bat eman nahi dut. Jemekin hasi nintzenean, bilobarik ez naukan, orain 8 biloba dauzkagu, eta nire 3 seme-alaba ekintzaileak dira. Haietako bat, esan dezakegu, eBayri saldu zion bere enpresa, eta eBayren lehendakari orde bihurtu zen, eta Kaliforniara joan bar izan zuen, nik galdu eta irabazi egin nuen horrekin. Bigarrena, ekintzailea da, garagardoaren esparruan, nire alaba. Etzekin ezer, alor horretaz baina pentsatu zuen interesgarria izan zitekeela. Kimikari buruz nahikoa ez jakitearen beldurra gainditu zuen eta negozio horretan sartu zen, eta arrakasta handiarekin. Eta 3. semeak 2 ekintzailetza eduki zituen, funtzionatu ez zutenak. Eta nola gainditu egiten duzu beldur hori? Lehendabizi desmitifikatu behar duzu, sartuko zaren esparru edo alor hori. Eta gero, negozio plan bat aurkeztu behar duzu, zehaztasun handiarekin, begion eduki behar da horretarako. Eta 3. nire semeak esan zuen, egunero, joaten naiz boxeo ikastera resilientzia gehiago izateko. Eta izoztuan bainatzen naiz, boxeo egin eta gero, izoztuan sartzen zara, 3 edo 4 minutuz, eta orduan edozer gauzari aurre egiteko prest zaude. Eta egiturazko gauzetara itzuliz, egia da,
hezkuntza funtsezkoa dela. Guztiz ados nago horrekin. Eta jabetu behar dugu desmitifikazio hori modu bat baino gehiagotara egin daitekeela laguntza talde baten bitartez, edo lehenago astrofisika batek atzo esan zuen bezala, zehaztu behar da ze alorretan sartuko zaren, hezkuntza ere garrantzitsua da, baina resilientzia handiagoa lortzen duzu, kezkatzen zaituzten gauzei aurre egiten diezunean. Eta bukatzeko, gobernuen politikak oso ondo egoten dira, baina gehienak, edo gehienen ordez, arauak eta legeak egiten dira, gehienak ez dira aplikatzen edo erabaki politiko horien probetsu gutxi ateratzen da. Erresuma Batuan, ikerketa batek esan zuen, gobernuaren politiken 60% besterik ez zirela ikuskatzen, eta GEM taldean aztertu ditugu herrialde bakoitzeko arazo politikoak, ziurtatu behar dugu, ez bakarrik gobernuak politikak martxan ipintzen dituztela, baizik eta auditatu ere egiten dituztela eta haien inpaktuak neurtzen direla. Eskerrik asko. Desmitifikazioaren gaira itzuliz, ez dakizuna. Eta hezkuntzara itzuli behar dugu. Hezkuntza sistemak hobetu behar dira, mundu berri baterantz bideratu daitezen, ez direlako kontuan hartzen ari, adimen artifizialarekin etortzen ari den iraultza, eta jakin behar dugu hori. Alizia, kontatu orain, pixka bat Saudi Arabiaren kasua. Kasu garrantzitsua delako. 2019 azkero aldaketa asko gertatu dira Saudi Arabian harrigarriak. Behar da zuretzat ez. Baina oso interesgarria izan da aldaketa horiek ikustea. Batez ere emakume ekintzaileen kasuari begira. Emaiguzu pixka bat testu ingurupi eta nola bizi izan duzun hori Saudi Arabian. Asko ikasi dugu. Beraien kultura oso desberdina da. Baina aldi berean oso adiskidetsuak dira. Nik ezer baino lehen ikasi dut gobernu batek gogo handiz ikasi nahi baldin badute Yemen datuetatik eta gomendioak aplikatu nahi baldin badituzte, orduan aldaketa handiak etorri daitezkeela. Ni han egon nintzen lehendabiziko urtean, 2016an, emakumeek ezin zuten gidatu autorik, ez zegoen baimenduta. Ezin zuten negozio bat ireki beren kabuz. Anaia batek, edo neba batek, edo aitak egin behar zuen norbaitek, gizon batek. 2017an emakumeek autoak gidatzen zituzten, ireki zezaketen enpresa bat. Beraz, arauak goitik bera aldatu ziren. Gero pandemia etorri zen, eta lehendabiziko aldian, joan nintzenen, hango emakumeen aldera bezala jantzi nintzen. Eta arropa hori oso egokia da temperaturarako, baina kulturaren ikuspegitik, orain turismoa bultzatu nahi dute. Eta horretarako arau horiek arindu behar dituzte, ezin zara joan, orain bai, ez dago arazorik emakumeak Europarren arroparekin joateko bertara, eskatzen digute, noski beraien jazteko modua errespetatzeko, baina gauza hauek denak
Aldatzen ari dira, konturatu dira, munduari ireki nahi balin badute, beraien arauak aldatu behar dituztela edo arindu behar dituztela. Baina aldi berean, Biban izeneko ekintza oso garrantzitsu bat antolatu dute. Pertsona guztiei dei egiteko golkoko eman gizon eta emakume guztiei, 3-4 egunetan zehar, elkartzeko erakunde eta ekintzaile guztiekin. Nik kontaktu asko eduki nituen. Han gobernuak, bankuak, egintzaileak zeuden eta zoragarria izan zen. Nik lehen eskutik ezagutu nituen, gizon eta emakume egintzaile asko. Eta hori mezu bat dago lantalde guztientzat, oso obsesionatuta egoten gara generoarekin. Baina gehiago kezkatu beharko genuke ekintzailetza independenteari buruz. Nik uste dut, ekintzaile lantaldean sorrera bultzatu beharko genukeela denboran zehar iraun dezaten. Eta berriro ere, porrot egiteari beldurrak entzea. Lantalde batean pertsona bat baino gehiago balin badago errazago delako. Zuk ez badakizu ezer finantzei buruz, berba daukiko duzu. Lankide bat horretaz badakiena, zuk teknikari buruz jakingo duzu, baina beste batek beste zerbaiti buruz jakingo du, eta horrela elkar osatzen duzue. Beraz, bakarkako edo era honetako elkintzailetza mota bultzatu behar dugu. Berez, lankidetzan oinarrituta. Beste ideia bat, adimen artifizialari daukionez. Berriro ere esan behar da, ezagutzen ez dugunari eukitzen diogu beldurra. Zein mezu eman zaio munduari adimen artifizialari buruz? Lanpostuak suntsituko dituela, hori ez da mezu positibo bat. Adimen artifiziala osagarri bat da, erreminta bat da, gauza askotarako erabili daitekeena. Ezagutu behar duzu, ikasi behar duzu horretaz. Lagun bihurtu. Ez pentsatu gure lanpostua ezabatuko duenik. Ni estatistika naiz, ChatGPT eta beste herramienta batzuekin egiten dut lan. Eta noski ezin dute egin nik egiten dudan guztia. Horan gomendioren bat emango diate bai, baina nik eskatzen balin badiot kalkulu bat egiteko, edo alako datu batzuk emateko, ez nik jon behar dut iturrira. Hori egiteko gai ez dira. Gauza asko egin ditzakete, baina ez den dena. Ez oraindik behintzat. Jeff? Nik imaginatzen dut estatu batuetan, enpleguen sorreraren arrekor bat lortu dutela, baina zure ustez zerk bere izten du, zerk desberdintzen du hango ekonomia beste herrialde batzuekin. Eta zuen ustez zer egin duzue ondo estatu batuetan. Eta Alizek esan duenari jarraituz, nolako mehatxuak daude zure ustez enpleguein sorrerari dagokionez? Bai, horrak hartzen ari nintzen. Horan pixka bat birpasatuko ditut gai hauek. Estatu batuetan SBA programa daukagu subentzioetarako eta ikerketarako enpresa txikientzat. Eta batez ere mundu akademikotik sartzen dira. Urte poderioz, pixka bat desbideratu gara, eta programai gehiegi handitzen utzi diegu, eta ez dago nahikoa ekintzailerik programak ondo kontrolatzen. Adibide bat ipiniko izuet,
negozio bat ipintzen baduzu martxan gaur egun, zenbatek jaso nahiko lukete $500,000 altxatu eskuak, baina esaten baizuet, ez zure etxe hartuko dut, zuk daukazun guztia hartuko dut, handik 3 urtera espaldin bazara asistitzen, zenbatek hartuko zen dituzten $500,000 horiek eta gutxienez 3 urteko iraupena izango duela zuen enpresak? $500,000 dira. Guk Zelindra izeneko enpresa bati eman genizkion $500,000, borokratak ziren, etziren ekintzaileak, eta ez zuten enpresa baten kudeatu nahi, eta diru gehiegi ematen diozunean ekintzaile bati inolako erantzunkezunik gabe horrela bukatzen duzu. Uste dut $100,000 berreskuratu behar zituztela, ejekutiboak Las Vegasera joateko. Eta beraz, liderargo honelako liderargoak behar dira leku guztietan, startupetan, enpresa handietan, gobernuz kanpoko erakundetan eta gobernuan bertan ere bai. Gauza hauetako batzuk berraztertu behar ditugulako, berrebaluatu behar ditugulako. Duela gutxi oso ideia interesgarri bat komentatu zidaten. Oda, erantzunkizunak eduki behar dituzu gobernuaren laguntza bat jasotzen duzunean, adibide bat ipiniko izuet, 2.000ko subentzio bat lortzeko lan egin nuen, 2000 urtearen hasieran hor nonbait, ekintzaile batekin eta handik 3 urtera beste 2 milioi lortu genituen diru laguntzatan, eta handik 2 urtera enpresa saldu zuen 6 milioitan, berak 6 milioi irabazi zituen, eta gobernuak zer jaso zuen? Horan, nola biteko erantzunkizun bat eman beharko litzateke, euki beharko litzateke diru laguntza bat jasotzen denean, diru laguntza on bat eman behar duzunean, behar da diru laguntza hori itzuli beharko zenuke, hurrengo belaunaldiari laguntzeko. Pandemiarekin gertatu dena, eta lehenagoko finantza krisiarekin gertatu dena, gauzarekin interesgarrenetako bat da, lidergoa, ekintzailetzaren lidergoa planteatzen ari dela. Estatu Batuetan adibidez, ekintzailetza beltza ari gara ikusten. Beltzak enpresak jartzen dituzte martxan, baina bakizu gertatzen den, haietako oso gutxi iristen direla, enpresa finko indartsuak izatera, aukera bat ikusi eta 2-3 urte eta gero ez dira kapazak helmugara iristeko. Horan zertaz ari gara, dirua eman nahi diegu startak martxan jartzeko, horretarako arazorik ez dago, babesa eman behar diegu, baina hasi behar dute eta eskal handitu behar dute epe luzean irauna ala izateko. Ekintzailetza hitz egiten dugunean, askotan enplegu sorrerari buruz hitz egiten ari gara eta aberastasunaren sorreraz edo gizarte eraginaz. Eta azelerazioa lortzen da enpresa indartsu bat lortzen duzunean. Eta bapatean lanpostu berriak sortzen dituzunean, ongizatea sortzen duzunean, eta zure enpresak laguntza hori itzultzen dionean gizarteari. Laguntza oso zoragarria da. Baina ikustu gozako beto egin ditzakegula. Ikusi zer egiten ari garen, nolako emaitzak lortzen ari garen. Ikusten duzu pasio asko sentitzen dudala gai honetaz. Bai hemen pasio handia izaten dugu. Ni 2019an sartu nintzenean, ikusi nuen, halako garai batean, gobernuz kanpoko erakunde batean, ibili nintzen lanean, eta ikusi nuen pasio handia zeukatela baita ere. Orain publikoari eman nahi diot hitza, galderak egiteko. Baina, gauza bat galdetu nahi nioke Stevie, hemen kargu bat baino gehiago eduki duelako,
hasieran Yemen Libanoan zegoen, han zen zuzendaria, eta benetako erronka da. Herrialde kopuru nahiko bat edukitzea, kontinente desberdinetakoak, eta antolakuntza global bat bezala definitu. Maila globaleko krisie, gerrak eta eragiten diguten noski. Oso eragintxarra ukitzen dugu nolako kasutan. Eta Libano dibide bat da, badakite zultzat galdera ustegabekoa dela, espero dute etzaizula ajolako. Adibide egokia da, hain zuzen ere, konturatu naizelako ikusita zer gertatu den berriki, ikusi dut interesa egun dela Yemen barruan Libanorekiko. Noiz itxi zen Yemen bertan duela 5 urte. 2019an, bai? Eta nik uste dut honek adierazten digula, badakigu gauzak pixka bat irekitzen ari direla, baina behar da esan ahalko diguzu krisiak eta ziurgabetasun ezak nolako eragina ukitzen duen ekintzailetzaren ekosisteman modu negatiboan eta horrek nola eragiten dion horren espirituari. Nik oso azkar ikasi nuen Libanon nengoenean, ekintzailetzaren jarduera tasak oso altuak zirela. Alde batetik, jende asko, relatiboki pobrea zena, zegoelako, eta laguntza sistema askorik ez zegoelako, orduan, pertsona askorentzat, zeure bururentzat lan egiten ez baduzu, ez duzu jango. Baina beti, zaila izaten da, finantzak eta lortzea negozio bat jartzeko bertan. Zuk lehenago planteatu duzun gai batera itzuli nahiko nuke. Nik bat urte pasatu nituen Erresuma Batuan, hango garapen agentzia batekin lanean, halako eskualde batin aberastasun handitzeko, eta zera gertatzen zen beti, hau da jendeak, babesa ematen zion, eta babesa jasotzen zuenak justifikatu behar zuen egiten zuen guztia. Horregatik harrigarria da, esatea, joan naitekela estatu batuetara dirua eskuratzera. Eta Jem ez da desberdina, babesa lortuko baduzu, Jem lantalde nazional bat martxan jartzeko, frogatu baduzu zer izan daiteken zure ekarpena, eta guk behintzat urteetan zehar hori frogatu dugu. Eta momenturen batean dirua bukatzen da, eta zein duzu gozandirik egin. Zirkunstantziak goraberak aldatu egiten direlako, baina beste batzu konbentzitu beharko dituzu, babesa lortzeko, orduan Jem taldeak frogatu behar du zein nolako balioak dauzkaten emaitza horiek, eta balioa ez da bakarrik kontsailu praktiko bat, baizik eta jabetza intelektual bat, eta baliagarria da akademikoki. Eta 5 urte eta gero, han parte hartzen ibili eta gero Libanon, nik oso askoz gehiago nekien Libanoko ekonomiari buruz, bertan bizi ziren askok baino, beraz, Jem oso ikasteko bide egokia da. Beti justifikatu behar duzu, frogatu behar duzu zein balio ematen ari zaren krisiak badatoz, badoaz, Jemek sufritu egin zuen, COVID garaian, ez hainbeste ere. Eta atzo bertan, ekintzailetzak sufritu egin zuen, finantzak krisia maietzen hainbesterako ere izan. Enpresa izugarri erresilientea da, baina Jemen gauzarik honen aurten, izan da, hainbat eta hainbat pertsonak uzten zutela beran enpresa bat, baina beste bat montatzeko asmoa zutela, eta horrek niretzat esan nahi du, ez dagoela gaizki enpresa bat uztea, ez dagoen gaizki. Bide ez ezagun batean sartzen baldin bazara ere, beldurrik ez duenak beste zerbait jarriko du martxan, eta hori oso garrantzitsua da. Nik denbora asko daramat lanean Jemekin, baina bertan dagoen gauzari deprimigarriena da,
aztertzen dituztunean ekintzailetzaren ingurune horiek, ekonomiaren erdiak baino gehiago, edo heziketak eta eskoletan, ematen den heziketa, lehenago aipatu da hemen, eta askotan esaten dut, ekintzailetzarako hezkuntza oso maila txarrean dago, urtez urte, berdin jarraitzen dugu horrela, eta oso konpontzen arraza da egoera hori, zergatik ez dugu zer egiten. Bueno, ezin dute esan zer egiten ez denik, alde batzuetan zerbait egiten dute, baina gehienak ez. Eta hori zuzundu behar dugu, oraintxe bertan, bai, adimen artifizialaren iraultza honen ondorioz batez ere, ekonomien badago nozio bat, alegia ez dakizula zer ez den gertatu, ezin duzu jakin zer ez den gertatu. Ni ez naiz, inolako noziorik sartzen ari umen artean, baina berbada galtzen ari gara aukera hori, eta hori konpondu daiteke, oraintxe bertan gainera. Up for questions. Bueno, orain, zuei emango dizuet hitza. Asko sobeto. You could just put up. Altzatu eskua, galderaren bat daukanak. Eta zutundu, zuen burua aurkeztu, lehenbizi, eta gero galdera bota. Beraz, galdera bakoitzaren kasuan, zuen burua aurkeztu, esan nondi zatozten, eta gero galdera egin. Front there. Hello. Bueno, hemendik badago norbait galdera egin nahi duena. Ea argi esan dezakedan. Eragin handirik izan du honek komunitate horietan? Ekintzailetza hastea lortu duzuen komunitate horietan? Jeff, esate baterako, zuk aipatu izan duzu, ekintzaile beltzen komunitatean esate baterako izan duzula eragina. Eta ez dakit behar bada, Israelen bizi den pertsonak ere esan dezake zerbait? Ekintzailetzaren kulturak nola balio dezake lotura modura gatazka egoeran dauden komunitatekiko? Ba aldago datu esanguratsurik, datu edo datuak pluralean erakusten duenik onurak egon daitezkela komunitatentzat? Enpresa eta ekintzaile hauek dituzten komunitatentzat, ez dakit nire burua ondo azaldu dudan. Bai, Jeff, zuazi. Eta gero behar bada gainerako panelistek hitz egingo dute. Eskerrik asko galderagatik, benetan galdera bikaina iruditzen zait, baina ni ikuste dut garrantzitsuena zera dela. Guk egiten duguna da analizia herrialden barruan eta herrialden artean. Eta horrek esan nahi du, 25 urtetako datuak ditugunean gauzak monitoriza ditzakegula, krisi finantzarioak, eta beste gauza asko. Eta, genero desberdintasunak aztertzen ditugunean baita ere, etniak aztertzen ditugunean, startupetan, estatu batuen datuen kasuan esate baterako, zein izan zen pandemiaren soka, ez da hori jakin dezakegu behar badadoin, esan dezakegu. Mundu guztiak izan zuen 2 puntuko jaitxiera edo redukzioa. Baina taldeak kontutan hartutan nik esango nuke jemek egindako ekarpena izugarria dela, ezta? Izan ere datuak biltzen egon gara eta gero argitaratu ditugu txosten guztiak. Batez ere emakumeen txostena niri benetan ikaragarria iruditu zait eraginari erreparatuz gero eta webinarion parte hartzen duten pertsona kopuruari erreparatuz gero baita ere, benetan izugarria iruditu zait. Izan ere, bertan egiten dena da informazio bat argitarateratzat, eta informazio hori oso garrantzitsua da legelarientzat, mundu guztiko legegileentzat. Esate baterako begira, hemen arrakala badago.
edo, estatu batuetan, estatapen kasuan errakala handiagoa da gizon eta emakumeen artean duela 10 urterekin alderatuta. Eta horregaitik dio Yemen txostenek markatzen dutela bai arrakala handi bat. Jendea horren arabera edukatzen dugulako baita ere. Hain zuzen ere, hau da barrakala murrizteko modu bakarra, baina lehen esan bezala estrategikoak izan behar dugu, eta pentsatu, nola pasa gaitezke startup batetik enpresa bateraino? Beste 10 edo gehi urtez mantentzeko. Izan ere, negozio bat martxan jartzea ez da egin behar den gauza bakarra. Guztio jar dezakegu martxan negozio bat gaur arratsaldean, esate baterako. Nola lor dezakegu zerbait denboran zehar jasangarri izango dena? Ehud, banik, erantzunaren parte gisa, non dago Cesar? Publikoan dago Cesar? Bera Luxemburgoti dator. Eta hitzaldi bat eman zuen, gutxiengoen arteko ikaskuntzari buruz, eta denaztu gogoan, baina esaten zuen, talde gutxitauen kasuan, etorkinen taldeak eta horrelakoak ekintzaileagoak direla tokiko pertsona baino, autoktona baino. Eta badago efektu interesgarri bat behar bada ezagutuko ez duzuena. Israelen, bigarren eta hirugarren belaunaldia gainditzen ez duten 170 inguru pertsona ditugu. Eta beraz horrekin azal dezakegu nolabait, enpresa hauetako batzutan ikusten dugun erresilientzia. Eta azaltzen du baita ere, zu galdetutakoa da, gero hezkuntzaren kasuan ez dakidaki zuen, baina Txinan esate baterako hezkuntza lehentasunezkoa da. Batzuetan, mastertzen dut eta esaten du, behar bada ez ditugu galdera egokiak egiten. Baina, orotara esango nuke oso onak garela STEM ikastaroetan. Hau da, kimika, fisika, hizkuntzak, ingelesa, frantsesa, errusiera. Eta lizentziatuak edo tituludunak ditugu, hainbat fazetatan, hainbat kulturatatik etorriak, eta horiek guztiak prest daude egoera latzenei ere aurre egiteko, segurtasunik ezari ere aurre egiteko. Eta badaude beste gauza intrinseko batzuk aipatu nahi ditudanak. Baina, orain, Cesaren nire lankideari eman nahi dio kreditua atzo esan zuenagaitik. Eta azken kontua, urtetan zehar, ez dakit zergatik, Stevenek informazio asko du honen inguruan, eta Jeffek baita ere, dekanoak eta irakasla dira azken finean, eta berai edakiten jor baino beto, baina ni parte hartu nuen oso programa interesgarri batean, etek non behar bada ezagutuko duzue. Lehiakortasuna eta ikaskuntza Amerika Latinan, hori zelantzen da, Kolonbiako Unibertsitatearekin. Eta oso polita izan zen ikustea, nola jendea mintegitara etorri zen, kampusan bertan batzuetan eta beste batzuetan ikasleen jatorrizko herrialdera joaten ginen. Eta zuekin partekatu nahi dut esperientzia bat, izan ere Mexikoko pertsona talde batekin batu ginen, eta oso ideia politarekin etorri ziren. Etxeak egiteko modua berrasmatuko dugu, eta esan genien, zer esan nahi duzu horrekin? 1000 urte baita eramatzagu? Etxeak egiten, ez, teilatutik egingo dugu etxeat, hori oso interesgarria da. Eta zergaitik, esan zuten interesagatik, zela interesandiagatik. Mexikoko mendietan, norbaitek edo hezkuntza handirik jaso gabeko pertsonek, diru pizka bat bazeukaten egiten zuten lurra ipini,
Eta gero, diruago gehiago zeukatenean, hasten ziren hormak egiten. Eta gero, diru gehiago bazeukaten teilatua. Eta batzutan ez daukate teilaturik, baina garbigailu hor daukate, telefono hor daukate, dena daukate, baina ez daukate teilaturik. Eta hori nola da? Hemen egingo duguna da, etxea egin, baina betik hasita. Diru pixka bat gehiago dutenean, prozesua bukatzeko, baina pixka bat eginez, tetxua jartzen doaz. Horrekin esan nahi duguna da, unibertsitateen kasuak hermetikoa direla. Batzutan unibertsitateak oso motel aldatzen dira, baina ikasle egokiak erakartzen bat dituzu, espiritu ekintzailea nagusitzen da. Eta, zuk hasieran esandakora bueltatuz, nik uste dut, ikaslak ona direnean, irakasleak ere hobea direla. Guztia hobetzen duzu azkenean. Gizartan ondo funtzionatzen duen hori azaltzeko modu zaila da. Beste galderarik, zerbait esateko, hementxe norbait. Zure buru aurkeztu mesedez. Eta zure erakundaren izena eman. Albul Zirazi naiz, zerbateketin ator, startup bagara, Bilbon gaude, adimen artifizialarrekin garatutako startupa da, ingenieritza enpresak dituguz jomuga, momentu honetan sektora aeroespazial eta maritimoaren industriarako egiten dugu lan. Eta nik uste dut enpresek adimen artifiziala behar dutela. Bi aukera dituzte, alde batetik, alokatu edo kontratatu dezakete garatzaile bat, eta bestetik kanporatu dezakete zerbitzu hori. Nola eragiten dio horrek egungo ekosistemari? Norbaitek zerbait esan nahi du horren inguruan? Nik bi gauza esan nahi ditut. Adimen artifiziala eragiketa baten txertatzeko modurik onena da azken finean, arriskua murrizteko eta enpresa berri bat sortzen laguntzeko. Azken finean honek murrizten du porroterako beldurra, baina hazkunde jasangarri ere mesede egiten du. Irakurri berri dudan hori adimen artifizialaren aplikazio batek sortua da, esandako guztia. Oinarrizkoen erabueltatu nahi dut. Nik esango nuke, gero eta ekintzaile gehiago egongo direla, adimen artifiziala erabiliko dutenak, eta azken finean beraien existitzeko arrazoia izango da, eta nik uste dut erabaki ona dela horrela jardutea. Ziurrenik, kode estandar batzuk jarri beharko ditugu hobeto aplikatzeko adimen artifiziala. Eta ekonomiari mesede egiteko horrela. Eta uste dut hau edozein konpainiak egin beharko lukeela adimen artifiziala txertatu nahi duenean, modu dezentralizatuan egiteko hain zuzen ere. Eskerrik asko. Galdera gehiago? Is there anybody? Minutu pare bat besterik ez. Erdian pertsona bat. Mikro eman mesedez. Zure buru aurkeztu mesedez. Albert Silla naiz. Eta Gironako Unibertsitateko ikerlea naiz. Badakizuetako askok ekintzailetzaren arazoa aipatu duzuela, ez da? Aukera faltarekin dauka zerikusi azken finean. Horren inguruko zerbait esango zenukete? Azken 25 urtetan bildutako datuak aintzat hartuta eta GEM txostenak aintzat hartuta oro har. Badakizu zeintzu diren praktikarik onenak? Unibertsitatek edo hezkuntza sistemek erabili dituztenak?
Eta zein herrialdeetan jarri dira bian sistema edo ebakuntza praktiko horiek, nolabait aldatu ahal izateko adierazle garrantzitsuenak. Bueno, ez dakit ondo ulertu zaitudan, berriro errepikatu dezakezu galderak. Zen faktoreko bedezakete zer? Bueno, nire ustez, herrialdearen eta momentu historikoaren araberakoa da. Hainbat faktoreren araberakoa. Oso adierazle konplexuz ari gara. Bueno, ekintzailetzaren fenomeno guztiekin gertatzen den bezalaxe, Horregatik diogu ez dela erraza kombinazio generikoak egitea. Herrialde eta momentu historikoaren araberako espezifikotasuna gorde behar da. Zuk ekonomia bati aplikatu aldiosuna behar bada, ezingo zaio aplikatu beste bati. Esate baterako. Espainiaren tankerako herrialde baten, enplegu publiko eta pribatu asko dago, eta beraz, hor ezin dugu espero oso tasalturik. Eta batzu pentsatzen dute, hau txarra dela, baina ez da eson ez txarra. Beraz, egin behar dugula da, analizi bat, herrialde herrialde, ikusi beharko dugu ekonomia nola dagoen, Espainia Europan dagoelako. Eta beraz, Europar Batasunaren politiken menpe dagoelako. Beraz, ez da bat ere erreza. Nik proba hau egin izan dut omanen esate baterako hemen dauden irekideak, eta badakite bertara joan nintzela, Ailinekin batera, saio bat egitera, gobernuko instituzioekin batera, eta zer egin genuen, omaneko egoera konkretu aztertu. Esate baterako, bertan arazo komun bat zegoen, Golfoko herrialde guztientzako volatilitatea aldaketa prozesu hasten zutenean, petrolea sektore dibertsifikatutara eramateko, Jeffek esan bezala, porrota handia da. Eta orain fijatzen bagara, Arabia Saudiko datuetan, zer ikusiko dugu? Tasa ona dela. Bertan ezarretako enpresan tasa positiboa dela. 8 urte behar izan dira horretarako hori bai. Beraz, kontua ez da bakarrik ekintzailetza bultzatzea. Kalitatezko ekintzailetza izan behar da. Ekimen hauek merkatuan iraun behar dute. Horregatik oso kontu komplikatua da. Bueno, komentario bakarrerako denbora daukagu, denbora bukatu delako, eta Stifelen hitza eskatu dit, beraz, gure islari printzipalari emango diogu hitza. Datu asko ditugu. Asko dakigu ekintzailetzan neurtzearen inguruan, badakigu kalitatearen nola neurtzen den ekintzaileen inguru horretan, baina ez dakigu zein den bataren eta bestaren arteko lotura. Jakin badakigu ekintzailetza ingururik okerrenetan ere gara daitekela. Maila altua ditugu Ukrainean, maila altua ditugu Libanon, eta badakigu bertako egoera latza dela. Badakigu baita ere kalitate handiko ekintzailetza ingurua ditugula India, esate baterako bertan ekintzailetza tasa ona da, baina ez dago harremanik inongo kasuen artean, baina kalitatezko inguru batek ez du zerikusia bakarrik enpresa berriak erakartzarekin, animatzarekin, lagundu egin behar zaie enpresa hoiei trantsizioa egiten. Ondo ezarritako enpresak izan daitezen. Enpresa berrien kopurua 4 aldiz handiagoa denean ezarritako enpresa baino, horrek esan nahi du ekintzailetza tasa handia dela, baina
lanaren eta perspektibaren aldetik maila basua dela. Mezu ona, amaierako mezu ona jaten joan aurretik. Oreka egokia bilatu barra dago. Bai. Hitza emango diote Anari. Zerbait esan nahi duzu logistikaren inguruan? Bai, baina lehenago eskerrak eman nahi ditut. Gure hizlari guztiei eskerrik asko. Tartetxoa mesedez? 2 segundo. Edo behar bada zertxo bai gehiago. Lehenik eta behin, barkamen askatu nahi dizuet. Ikusi duzuen bezala, mai inguruan egon behar nintzelako, baina festival moduko bat prestatzen ari ginen goian. Dakizuenez, aurten, Espainian, hemen 25. urteurrena ospatzen dugu eta jemek erakusketa moduko bat antolatu du. Beraz, bazkaltzera zoazenean, poster asko ikusiko dituzue. Ikus dezazuen norgaren, zer egiten dugun, eta zer egiten ari garen momentu honetan. Eta orain arte, 25 urteotan baita ere. Nik hemen egon nahi nuen, Espainiaren kasu oso berezia delako, eta besterik gabe esan nahi nizuen, norbaite galdetzen duen bakoitzan ekintzaileren perfila zein den, nola hobe daitekeen, nola doan ekintzailetza Espainian, erantzun ez da inoiz erraza izango. Ez daukagu irten biderik edo erantzun bakarrik, eta horregatik hemen aditu asko daude, ikerlari asko. Eta lan egiten ari gara, erantzun guzti horiek lortzeko. Eta gustatuko litzaiguke gaur izate erantzunak. Baina, bueno, goian ikusiko duzue, momentu honetan zer egiten ari garen, Espainiako sare honetan eskerrik asko, hizlari guztioi, argazki bat atera nahi dugu orain, panelistekin, hizlariekin, eta beste argazki bat zuekin guztiokin. Eserita zauden tokitik beraz ez mugitu. Eta gero terrazara joango gara, jem argazkia ateratzeko. Beraz goazen panelisten argazki ateratzera, publikoarena eta gero terrazarekoko gara. Microphones, please. Thank you.